Bat. Orain bai. Beno, arratsalde on guztioi, ongi etorri. Saioari hasiera emango diogu eta ez naiz luzatuko orain momentuan. Orain momentua da irekiera momentuari hasiera ematea eta gurekin izango dira Ana Urkiza Eusko Ikaskuntzako lehendakaria eta Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza sailburua. Beraz, lehenengo hitza emango dut, Ana Urkiza, nahi duzunean. Arratsalde on guztioi, Hezkuntzako sailburu jauna eta jaun andreak ongi etorriak izan zaiteztela gaur. Duela mende bat baino gehiago, hau da 1918an sortu zenean, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako hezkuntza elebitasunaren eta euskalduntzearen alde lan egitea, irakasleen formakuntzarako baliabide didaktiko eguneratuak prestatzen laguntzea, eta horrez gain Euskal Unibertsitateko eta elebiduna. Orduko beharrak bezain zabala zen programa hura, erakundearen etapa ezberdinetan barrena betetzen joan da. Asmo horietako asko dira. Orainak eta ate joka dauk. Zeren energia mobilizatuz, hori izan zen hain zuzen Eusko Ikaskuntzaren 18. kongresuan, 100 urte hurrena ospatzeko egin genuen kongresuan. Hezkuntza komunitatea liburu zurian jasotzen den pilareetako bat da. Bertan jasotzen dira kongresuetako lanak eta ere daude jasotasun osoekin landutako guztiak. Da. Iragana aztertzen eta batzuekin gaur eguneko eta gizarte hori herritar egiten gaitu. Gurean, gainera, balio eta kultura propioa duen komunitate bateko kide egiten eta sentiarazten digu. Sobre estas bases y ante la evidencia de que la educación es factor clave para nuestro posicionamiento en un mundo en vertiginoso cambio, Eusko Ikaskuntza ha puesto en marcha un programa de trabajo orientado a la construcción de consensos en torno al sistema educativo, un espacio de colaboración y construcción basado en la confianza, en el que abordar los principales retos y obstáculos sobre los que trabajar para alcanzar el sistema educativo que merecemos y anhelamos. Eusteko eta oztopoak gainditzeko nahi dugun etorkizun horretara iristeko. Ibilbide orri ambiziotsu bat ezarri dugu eta proposatzen dugu aurrera egiten jarraitzea esparru partekatu bat izateko, zeharkatzeko ditugun erronkak eta mende honetarako egokia izango den eredu bat ezartzeko. Positiboan eragingo duten gogoeta, partaidetza eta adostasun esparruak sustatu eta sustatzearen aldeko apustua egin du Eusko Ikaskuntzak. Batez ere, euskaldunen belaunaldi berrien prestakuntza integralaren mesedetan. Sinposio honek agerian utzi nahi du Eusko Ikaskuntzaren borondatea eta gaitasuna zeintzuk diren. Erakunde, eragile, profesional, aditu eta herritar askotarikoak elkartzea lortu, eta aniztasunetik eta elkarren entzutetik abiatuta, mahai baten inguruan elkarrekin parte hartzeko, hausnartzeko eta oinarrizko akordioak lortzeko duen ahalmena alegia. Gaurko sinposio honek hezkuntzaren alorrean gakoak diren gai estrategikoetan murgiltzen lagunduko digu. Sinposiora etorri zareten guztiokin batera, elkarlanean arituko gara bai gaur eta baita bihar ere, hezkuntzaren alorrean herri hausnarketari bide emanez. Lan sakona bezain interesgarria dugu eskuartean eta sinetsita nago, gogoeta eta ekarpenak baliotsuak izango direla. Izan nahi dugun, hain zuzen ere, hezkuntza sistema hori erdiesteko. Beraz, proiektu honekin ilusioz bat egitera gonbidatzen zaituztet, ziur nagoelako aberasgarria izango dela, bai maila pertsonalean, baita profesionalean eta baita euskal herritar bezalaxe ere. Bide hau egitea, Eusko Ikaskuntzan esaten dugun bezalaxe, elkarrekin. Mila esker. Eskerrik asko, Ana. Orain zure momentua, Jokin. Jokin Bildarratz, nahi duzunean. Eskerrik asko. Eusko Ikaskuntzako presidenta, legebiltzarkide eta nola ez hezkuntza komunitateko kideak, arratsalde on. Benetan plazerra dala, zuek guztiak hemen aurren ikustea. Azkenean Eusko Ikaskuntzarekin batera eta leloak dion bezalaxe, adituekin solasean arituko gara eta herritarren azpimarra jasoko dugu bi egun hauetan. Azkenean aukera paregabea dugu, bai ikasteko eta batipat elkarri edo elkarrekin elkarri entzuteko. Bi bloke egingo ditut. Bat, hainbat reflexio hezkuntzaren inguruan, ikaslea erdigunean, ikastetxearen ahalduntzea, segregazioa, eta bigarren blokea lan metodologiaren inguruan, eta orain Anak egin duen bezala baita ere, horren inguruan bi hitz egingo ditut. Lehenengo blokeari dagokionez, desafio handiak, aukerak eta ilusioak baita. Momentu heldu da ikaslea benetan erdigunean jartzekoa. Eta sustatu behar ditugun baloreen artean gizarteratze inklusiboa, euskera ardatz eta zaintza izan ditezela eskolaren zutabe eta ardatz eta beti kalitatearen aterkipean. Ikasleei protagonismo handiago bat ematea beraien ikaste prozesuaren jabe izan daitezen. Euskal hezkuntzak aspaldiz geroztik bizikidetza positiboaren apostu sendo egin du. Aniztasunarekiko eta sinesmen askatasunarekiko errespetuaren printzipioak zaindu nahi ditu. Lehentasunezko konpromisoa izango da guretzat aukera berdintasunean oinarritzen den euskal hezkuntza sistema garatzea. Eta guzti hori ahalbideratzeko Eta nik uste dut hitz hauek zuetako askok gustora entzungo dituzuela. Ikasleen sarbidea eta onarpena bermatzeko mekanismo eraginkorrak garatuko ditugu. Eskolatze inklusibo eta orekatua lortzearren. Lehentasunezkoa dugu konpromiso intelektual, etiko eta soziala erakusten duten pertsonak heztea. Ingurune hurbilenarekiko zaintza eta kooperazioan lan egingo duten pertsonak. Komunitatea ikuspegia, gizarte ikuspegia baita ere. Funtsezko izango da baita hezkuntza prozesu eleanitza eta berritzailea blindatzea eta horretarako euskera eta euskal kultura erraminti berriekin eta proposamen berritzaileekin. Eskola balio sendoetan oinarritu behar den bizilekua da. Ezagutzaren balioa azpimarratu behar dugu gure etorkizuneko hezkuntzan. Hezkuntza sailetik inteligentzia kolektiboaren alde egingo dugu, sorkuntzaren alde egiten dugu, zientziaren kulturaren alde egiten dugu, ezagutzaren estimua sustatu nahi dugu. Jakintzaren eskutik belaunaldi berriak ikasgeletatik atera daitezen nahi dugu kultura zientifiko zabala, teknologiarekiko estimua eta bere inplikazio etiko, sozial eta ingurumenarekin lotuak. Trabajar unos valores compartidos requiere del esfuerzo y la implicación de toda la comunidad educativa. Eta honetarako hezkuntza Porque tenemos grandes retos trabajando por la equidad handiak ditugu aurretik ekitatearen eta Impulsar el euskera como un dibertsitatearen alde lan egiteko. Gure helburua da hezkuntza gizarte kohesiorako tresna izatea eta que requiere cualquier proyecto educativo helduko diogu. Beharrezkoa baita bikaina eta gobernantza eredu sendoak behar ditugu eta erantzukidetasuna izan behar da gure leloa. Ikastetxeen eta zuzendaritza taldeen ahalduntzea funtsezko apustua da. Zuzendariak zutabe inportantea izan dira pandemian, eta hori ikusi dugu. Eta erakutsi digute benetako konpromisoa eta lidergoa eraman dutela. Ikastetxeen eta zuzendarien arteko lankidetza funtsezkoa izanik. Komunitatean ematen dugun zerbitzu horretan, hoberena eskaini ahal izateko. Eta horretan gabiltza abentura honetan sartu ginenetik iaz. Entzuten, eraikitzen eta egiten. Beste elementu bat oso importantea, deszentralizazioarena. Deszentralizazioan bide egiteko ikastetxeen autonomia pedagogikoa eta kudeaketarako autonomian sakondu egin beharra daukagu. Helburua izanik ikastetxe guztien bereien hezkuntza proiektuak garatzeko beharrezkoak diren baliabideak izatea, beti ere ingurune sozioekonomiko eta soziokultural zaurgarrienetan diren ikastetxeei lehentasuna eta finantziazio gehigarria bermatuz. Eta hemen ahalbideratuko ditugu, edo nahi ditugu, bai kontratu programak, edo erantzunkidetasun akordioak. Me refiero a la importancia, y me refiero a la importancia de los equipos directivos y a la gran labor que han desarrollado en momentos de grandes incertidumbres, por ejemplo, como la que hemos vivido, como la que estamos todavía viviendo. Por eso hay que seguir apostando por el empoderamiento de las direcciones, desde ese liderazgo, desde esa responsabilidad, desde esa dedicación hacia la comunidad educativa, que debe de ser uno de los grandes ejes de nuestro pacto educativo. La fortaleza personal y colectiva de la dirección es una de las palancas que incide directamente en la resiliencia de toda la comunidad educativa. Un liderazgo humanista que gobierna para desarrollar. Actitudes positivas y para fomentar todas las capacidades colectivas, siempre buscando la excelencia de nuestros centros. Elkarbizitza erronka handia da oraindik ere Euskal Herriko herri eta hiri askotan. Herriko aniztasun adierazpideak, kultura, hizkuntza, harremanak, ohiturak, pentsamoldeak. Ardura kolektiboak sostengatu behar ditugu eta segregazioari, era askotako segregazioari aurrez aurre begiratu behar diogu. Hezkuntza saila, hezkuntza eragileak eta tokiko administrazioak elkarrekin garatuko duten prozesuak bultzatu nahi ditugu. Udal eskola kontseiluaren zeregina eta funtzioa birpentsatzeko bidea irekitzeko aukera ere zabaltzen da. Eskola eta komunitate osoaren arteko elkarlana ikasleekiko daukagun erantzukizun partekatua gauzatzeko. Udalak hezkuntzaren aurrean izan dezaken rola eta egitekoa berritzeko aukerak zabaltzen ditu. Hezkuntza formala eta ez formaleko eskola antolaketari dagokionez, ikastetxeak eta ikastetxearen hezkuntza proiektuak komunitatean txertatzearen alde egiten dugu. Bai eredu deszentralizatua eta ikastetxe ahaldunduak nahi ditugu udalerrien kolaborazioekin. Zer esanik ez gure irakaslegoaren inguruan. Gure irakasleak dira giltzarri. Eraldaketarako palankak indartu behar ditugu. Garapen personala, profesionala eta sozialarekin konprometituta dagoen irakaslerian sinisten dugu. Konpromiso berezia duena euskeraren erabilerarekin. Dinamika eleanitz eta globalizatuen alde egingo duen ikaskuntzak bultzatu beharko ditugu. Emakumeen eta gizonen benetako berdintasuna. Pertsona osoak eta empatikoak hezteko testuinguruak sortuz. La respuesta a los retos actuales y de las próximas décadas exige Gaur egun eta transformación. hamarkadatan izango ditugun Tomar en consideración las aportaciones científicas aplicables al proceso educativo. Hezkuntza prozesuari aplikatu dakizkioken neurri zientifikoak behar ditugu. Ikaskuntza, senideak, irakasleak, guztiak behar dute babesa eta tresnak ikasleei laguntzeko. Configurar una organización escolar de educación formal e informal Hezkuntza formala, que gestione su proyecto educativo y comunitario con centros empoderados, y en interacción con su entorno sociocultural e institucional, elemento muy importante, con un contacto cercano a esas instituciones que están más cerca de ese centro que queremos empoderado. Queremos implantar un nuevo modelo de gobernanza del sistema educativo vasco, corresponsable, colaborativo, más descentralizado con la implicación de los ayuntamientos. Hezkuntza komunitatearen konplizitatea beti ere sistema hobetzeko eta ikasle guztien hezkuntza arrakasta ziurtatzeko. Hezkuntza komunitatearekin elkarlanean gaude etengabe, lehen aurreko urtean hasi ginen bezala, orain eta ondoren ere bai. Hau dalako gure egiteko modua, eta izango da gure egiteko modua, sinesten dugulako egiteko modu honetan. Beti eragileen ahotsak aintzat hartuz, eta hor jarri nahiko genuke azpimarra gaurkoan. Geureari ekin behar diogu diskrezioz, motibatuta eta gure betiko konpromisoari eutsiz. Entzute aktiboan, elkartrukean, egunerokotasunaren parte hartzea sustatuz eta errealitatea bertatik bertara ezagutuz. Nire ustez, hezkuntza da gako nagusietako bat egungo aldaketei eta ziurgabetasunei erantzun berritzaileak emango dizkieten pertsonak prestatzeko. Gure aldetik, gizarteari zor diogun funtsezko eginkizun horri energia guztiarekin helduko diogula. Akordio eraikitzailea eta itxaropentsua sortzeko aukera dugu. Gizarte osoaren eta erakunde guztien elkarlana bilatuz. Denok egon behar gara hemen. Gaur hemen zenbait gai estrategikoaz hitz egingo da. Adituen eta arituen ahotsak ekarri ditugu eta aprobetxatu behar dugu ikasteko eta zintzotasunez bide berriari heltzeko. Hezkuntza hitzarmena oinarri izango duen legea da nire helburua. Eta benetan, kalitatezko hezkuntzak behar duen legea emankorra izan dadin. Akordio politikoarekin batera adostasun soziala behar dugu. Guztion esfortzua eta konplizitatea eskatzen duena. Bukatzeko, egunero nire buruari esaten diodana partekatu nahi dut zuekin. Orainean, lanean, baina etorkizunari begira gaude beti. Denon artean ari gara datozen urteetako hezkuntza sistema marrazten, diseinatzen. Eta etorkizuneko argazki horretan zuen ekarpena egongo da islatuta, gizarte eragile moduan, orain lideratzen ari zareten oraina geroa izango dalako. Zalantzarik ez izan. Digan lo que digan. También quiero compartiros una idea que me acompaña todos los días. Eta egunero gogoan izaten dudan ideia bat esan nahiko nuke, sinetsita nago gure hezkuntza sistema ongi dabilela, egonkorra da, eta baditugu erronka asko aurretik, baina queremos nahi dugu, y podemos ser ahal dugu, referentes en Europa. Eta izan behar dugu, erreferente izan behar gara Europan, gure gazteek también Europa. Europa ere eraiki dezaten. Etorkizunari aurrez aurre begiratu behar diogu eta datozen urteetako hezkuntza sistema marrazteko lan egin behar dugu. Elkarrekin, elkarrekin. Eta prozesu horretan oso garrantzitsuak izango zarete, izango gara guztiok. Etorkizunari begira beti, ekinez eta ilusioz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Orain hitza emango diogu Mario Zubiagari, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Eusko Ikaskuntzako hezkuntza proiektuko taldekidea. Labur-labur azalduko digu Eusko Ikaskuntzaren egitasmoa. Eskerrik asko, Beatriz arratsalde on guztioi. Bueno, hemen gaude berriro. Hemen gaude berriro irailaren 11an, 100 zubigile bildu ginen Donostian, euskal hezkuntza sistemari buruz hausnartzeko. Eta zinez emankorra izan zen bilera hartatik atera ditugu gaur eta bihar landuko ditugun gaiak. Adituen eskutik landuko ditugun gaiak. Orain adituak entzuteko sasoia heldu zaigu, eta gero, pentsatzen dut ibilbide honek ere izango duela jarraipena, izango dugu aukera ere bestelako formatu batzuetan berriz ere partekatzeko, guztion ideiak, eragileetatik datozenak, hezkuntza komunitatetik datozenak, herritarrengandik datozenak. Adituekin partekatuko ditugu gaur zalantzak, galderak, iradokizunak, oso tarte txikia izango dugu hori egiteko. Baina esan bezala, aurrerantzean ere, denon iritziak biltzeko aukera izango dugu ezbairik gabe. Gero Beatriz Akizuk aurkeztuko digu, iraileko 11an, lortutako aktetatik, eratorri diren gai gakoen inguruan azpimarrak egiteko erabiliko dugun metodologia. Metodologia horren bitartez, nahi duguna azken finean da, lehenengo hurbilketa egitea euskal hezkuntza sistemaren lehentasunetara. Teknologia berriak erabiliko ditugu, teknologia berriak izango ditugu lagun, eta agian presbizia etsai. Ikusiko dugu pixka gero, mugikorrarekin nola moldatzen garen, teknologia berri horiekin, ze pantailak nahiko txikiak dira eta askotan ez da erraza izango azpimarra horiek egitea. Saiatuko gara, proba bada, etorkizunean ere izango dugu hobekuntza teknikorako ere aukera. 20. mendean gaude, baina ezin ukatu, tamalez, 21. mendean gaude, eta 20. mendea da hemen gehienon mendea. Oso gutxi daude, ez dut oso ondo ikusten fokoekin, baina oso gutxi egongo dira seguruenik hemen 21. mendean jaiotakoak. Bakarren bat ikusten dut. Baina esango nuke 21. mendea daukagula aurrean, eta 21. mendeko hezkuntza diseinatu beharra, eta aldi berean 20. mendeko jendea gara. Eusko Ikaskuntza sortu zenean ere, 1918an, han bildutakoak, ondo dakizuena, han bildutakoak horiek ere 19. mendekoak ziren, ez ziren 20. mendekoak. Baina aukera izan zuten eta jakituria eta abilezia herri hausnarketa bat abian jartzeko. Orduko mundua ez da gaurkoa noski. Apenas zegoen garai hartan, prozesu hartan, 1918an, emakumerik edo gazterik, hemen emakumeren aldetik zorionez gutxienik parekotasuna ikusten da, eta hori konpondu da azken ehun urte hauetan. Ez da orduko mundua noski, teknologiak jauzi izugarria egin du, izugarria, azken 30 urteotan jauzi horrek eragin zuzenekoa izan du hezkuntzan. Espaziora jauzia eman duen gizateriak lurra ere kolokan jarri du, lurraren osasuna bera kolokan jarri du, eta badirudi ihesian gaudela beti, ezta? Eta ihesean norabiderik gabe, hori da askotan zailena. Une honetan, 20. mendeko gizon emakumeoi tokatzen zaigu norabide hori diseinatzea edo marraztea. Agian bide hori guztia ez dugu aukerarik izango, Azken finean belaunaldi berriak izango dira bide hori guztia garatuko dutenak 21. mendean, baina bai tokatzen zaigu, egokitzen zaigu momentu hontan norabide horren hasierako zertzeladak aurkeztea. Eta azkenean gure herriaren jarraikortasunaren gako nagusia dugu eskuartean, hezkuntza. Nola hezi eta hazi euskal herritarrak, herritar kritikoak, arduratsuak. Nola egokitu, baina aldi berean eraldatu aurrean dugun mundu aldakorra. Gazteleraz aipatuko ditut bi esaldi oso modan jarri direnak azkeneko hilabete hauetan esango nuke. Es lo que hay, ha llegado para quedarse. Ba ez, nada es lo que hay y nada ha llegado para quedarse. Eta nik uste dut oso kontziente izan behar garela eta sinestu behar dugula gure esku dagoela etorkizuna. Eta noski etorriko zaizkigula zisne beltzak deitzen direnak, ustekabeak, istripuak. Ez dakit beste pandemia batek etorriko den, baina etorriko zaizkigu dudarik gabe. Baina ustekabeko horiek kudeatzeko gaitasuna, ahalmena ikasi egin daiteke. Gizarte heldu, ahaldundu eta kohesionatu batek beti izango duelako ongi erantzuteko ahalmen gehiago gizarte lokartu, desjabetu edo zatikatuak baino. Hezkuntzan jokatzen da edozein herriren etorkizuna, are gehiago herri txikien etorkizuna. Kultura eta hizkuntza bitxien kasuan. Harri bitxia eta herri bitxia gara. Arraroa eta preziatua. Ez eta hitz, ze gertu dauden hezkuntza eta hizkuntza. Izan ere, hezkuntzan erabakitzen da herri gisa zeri behar diogun eutsi, hortaz, zertan izan kontserbadore eta zertan aurrerakoi. Zer den gure nortasuna ez galtzeko eta garatzeko zaindu nahi duguna, zer den bizirik irauteko derrigorrez aldatu beharko duguna, eta zer bizitza kolektibo duina eta justuagoa izan dezagun eraldatu beharko genukeena. Finean, Joxe Azurmendiren hitzak gogoratuz, gure herrian sustraituta dagoen kontzientzia herritar unibertsala eraiki beharko genuke hezkuntzaren bitartez. Kontzientzia herritar unibertsala. Gu ez gara inoren periferia. Gu gure herriaren erdigunea gara. Eta hortaz, nik uste dut, kontzientzia herritar unibertsal horri eustea eta hori garatzea hezkuntzaren bitartez izango dala gako. Eta hori guztia noski denon artean. Denon artean erabaki beharko genuke eta horretara dator hain zuzen ere hezkuntzari buruzko herri hausnarketa hau. Erantzukizuna aipatu du lehen, eta ez dugu erantzukizun hori albora utziko. Dena den gaurko Euskal Herria ez da ordukoa esan dugu, ez da 19. mendeko gizartea. Ezagutzaren monopoliorik ez dago. Ez dago jada. Ezagutzaren hausnarketan eta think tanken artxipielagoan bizi gara. Dauzkagu erakundeak, dauzkagu gizarte eragile, aditu, esan bezala think tankak, fundazio, unibertsitateak, eta horietan guztietan egin da azken urteotan hezkuntzari buruzko hausnarketa bat. Eusko Ikaskuntzak eta inork ezin du monopolizatu gizartean bolo-bolo dabilen eztabaida publiko bat. Eztabaida publiko hortan laguntzea Tokatzen zaigu guztioi eta bata bestiari oztopoak ez jartzea. Eta artxipielago horretan, noski, ekarpen horiek bideratzeko modua antolatzea. Hortaz, helburua, Eusko Ikaskuntzak buruan duen helburua, iraileko foroan esandakoa bera da. Eta Anak aipatu du. Euskal Hezkuntza sistemaren inguruko herri hausnarketa abian jartzea. Horixe da gure asmo nagusia. Eta hausnarketa horren emaitza, patxadaz osatzen joango garena, Euskal Hezkuntza sistemaren liburu zuri bezala definitu daitekez, esango genuke helburu bat jartzearren, jomuga bat jartzearren. Eta jakinda, une horretan ere ez dala amaituko herri hausnarketa eta hezkuntzari buruzko herri hausnarketa, etengabea dala herri hausnarketa hori. Nola? Ba, gobernantza eredu berritzaileak erabiliz. Euskal Hezkuntza sistemaren liburu zuri horren osaketara ekarri nahi ditugu lankidetzan erakundeak, eragileak, adituak eta herritarrak. Eta formatuak lehen esan dugun bezala desberdinak izan daitezke. Adituak entzuteko formatuak, foroan egin genuen solasa elkar entzuteko eta elkarren ideiak ezagutzeko, adostasunak josteko, formula desberdinak erabili daitezke azken finean herri hausnarketa patxadoso hori aurrera ateratzeko. Eta hori non? Eta nik uste momentu honetan lan egiteko markoa berrestea oso garrantzitsua dela. Non? Ba, Eusko Ikaskuntzaren lan eremuan, hain zuzen ere Euskal Herri osoan. Euskal hezkuntza sistema singularrean deklinatzen dugu. Euskal lurraldeak direlako gure lan eremua eta gure egitasmoaren itsasargia. Argi dago hezkuntzak zeharkako gaiak dituela eta lurralde guztietan errepikatzen zaizkigunak. Eta gero lurralde bakoitzak noski izango ditu bere legedi berezia, bere arazo, erronka, ahuldade, indargune, bilakaera eta betebeharrak, eta nahikoa lan izango du bakoitzak bereari eusteko. Baina aldi berean ere kontziente gara Euskal Herri mailako reflexio bat ezinbestekoa dela, eta esango nuke zeharkako gai horietatik haratago ere elkarrengandik ikasteko. Hemen ematen dira pausoak, noski, eskumen gehiago dagoelako, gehiengo jakin batzuk daudelako, eta abar, eta abar. Azkenean norabide, esango nuke, ahal bada, ideologiko berean kokatzen baldin baditugu, oso erresa izango da eredugarri bilakatzea beste lurraldetan, beste eremutan agian eskumen gutxiago dauzkatenak, edo gehiengo politiko jakin batzuk falta zaizkienak. Hortaz, hezkuntzan bereziki elkarren arteko ezagutza eta elkarlana dira herri gisa eskuartean ditugun erronkei aurre egiteko modua. Hainbat prozesu egongo dira martxan, eta ziur nago elkar topo egingo dugula. Elkar topo egingo dugula azkenean gure begirada Euskal Herrikoa dela eta hori dela gure markoa kontutan izanik. Euskal lurralde guztietan, ez hemen edo han, ez guztietan garatzen joango diren adostasun eremuak sustatzeko eta indartzeko prestutasuna adierazi nahi dugu. Beti ere gizarte akordio zabalen izenean horiek sustatze aldera eta haien zerbitzura. Euskal gizartearen mesedetan sorreran bezala gaur eta beti. Eta amaitzeko, baimena ematen baldin badit Jose Manuel Bujandak, gure taldeko kideak, bere hitzak eta aurrekoan ere aipatu nuen Marina Garcesen hitzak nahastuko ditut, lapiko berean sartuko ditut, nik uste dut oso uztargarriak direla. Marina Garcesek ikasin, norak jaso zuen txio batean ikasin, berak egindako elkarrizketa, eta nik uste dut horre badaudela eduki batzuk oso interesgarriak izan daitezkeenak. Jose Manuelek esaten zuen, saia gaitezen akordioak lantzen, adostasunak ehuntzen, ezberdinen arteko uste eta iritziak begirunez eta errespetu osoz kontrastatzen, lasai eztabaidatzen. Eta hezkuntza finean gonbidapena denez, ez dugu esango egin horrela edo egin Finlandiak bezala. Egingo al dugu elkarrekin? Horixe da galdera. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Mario. Arratsalde on, berriz guztioi. Eta berriz ongi etorria hemen zaudetenoi eta online daudenei. Asko gaude hemen elkartuta eta denok, denon gaiaren inguruan, hezkuntza, denok elkartuta eta konektatuta. Nere eginkizuna gaur izango da zuei laguntzea saioa kokatzen eta saioa bideratzen. Jokin Bildarratzek lehen aipatu ditu helburuak, gaur gaietan sakontzen hasten gara eta sakontze ariketa horretan adituekin solasean arituko gara eta solas hortan guk azpimarra jartzeko aukera izango dugu. Hona ekartzen ditugun gaiak, irailak 11ko foroan landutako gai horiek izango dira, eta orduan bezala gaurkoan eta biharkoan ardatz batzuen inguruan bilduko ditugu gure hausnarketak. Gaur, hezkuntza aniztasuna berdintasunean landuko dugu, biharko egunean hezkuntzaren antolamendua eta hezkuntza ezagutzaren gizartean. Horretarako joango naiz errepikatzen eta gogoratzen, ezta? Baina edukiko ditugu hiru momentu, pixka kokatzeko, noiz galdetu, zer egin, nola solasa ireki. Hiru momentu nagusi edukiko ditugu. Lehenengoan, adituak, arituak entzungo ditugu. Bigarrenean, lehen Mariok pixkat kukua egin dio, ariketa telematiko bat egingo dugu. Prest euki, telefono mugikorrak, Q R-ak prest. Oso ariketa xumea da, baina aukera emango digu, denon artean, azpimarra jartzeko eta solasa irekitzeko bidea izango da. Eta ondoren, ariketa horren ondoren, solasa irekiko dugu gurekin gaur ditugun hizlariekin. Goazen lanera hastera. Labur, labur, zeren ez du nahi Adriani berandu sarrera eman nahi, beraz, labur, labur, kokatuko dut gaurko gaia. Eta hortarako erabiliko ditugu 11ko foroan erabili genituen galdera markoak. Ez dakit aukera dagoen katxarrito hau mugitzeko edo nola dagoen. Ez? Azken finean, hezkuntza aniztasuna berdintasunean hitz egiten dugunean, ari gara zer nolako gizarte eredu nahi dugun. Baliotaz hitz egin behar dugu, ze gizarte eredu behar dugun eta horren arabera halako hezkuntza sistema. Nahiko nituzke zuei erakustea, ez dakit posible dan, hau mugitu. Ez dakit, arazoren bat dago. Nik jarraituko dut hitz egiten, ez dago inolako problemarik. Baina hitz egiten dugunean aniztasunaz eta berdintasunaz, gure foro hartan azpimarratu zen ideia gako bat da aniztasunaz eta berdintasunaz definizio eta diagnostiko partekatuak behar ditugula. Eta hitz egiten ari baldin bagara, gizarteaz, ze nolako gizarte eredu behar dugun, ze nolako hezkuntza sistema eredu behar dugun, behar ditugula ere gure partekatzea eta sustatzea nahi ditugun baloreak elkarrekin identifikatzea eta garatzea. Hori izan zen beste ideia gako bat. Ah, bator, bator, bator. Azken finean, bai, azkar jun da. Hortxe, bagatoz. Galderatan ez gara geldituko berriz ere. Baina esaten ari nintzen, ezta? Premiak eta erronkataz aritu ginen, momentu hortan. Berdintasuna eta aniztasuna elkarrekin definitzeko premia dagoela, komunean garatu eta sustatu behar ditugun baloreak, egin behar ditugula. Jo, berriro jarri zaigu beltz ba. Eta diskurtso konpartitua partekatzeko bi aldagai, bi gako agertzen zitzaizkigun. Bat, eta oso garrantzitsua, belaunaldien arteko komunikazioa. Behin eta berriz errepikatu zen ideia bat. Eta ez hainbeste belaunaldien arteko, egiturazko arazoak, daudenik, ez. Gehiago da, ohartarazteko premia dakagula sasoiak ez ditugula partekatzen. Belaunaldi desberdinen, bizipenak, esperientziak, ikasitakoak, ikasten ari garenak, ez dutela bat egiten denboran eta hortaz ohartarazi behar garela. Eta arreta jarri bereziki, zeren arriskua daukagu. Etorkizuneko bizitza proiektuak hipotekatzeko. Eta gazteek esaten digute, goazen egungo egoeraren baldintzak aztertzera gure etorkizuna eraikitzeko. Eta hortarako gazteen ahotsa garrantzitsua da. Lehen Mariok ere aipatu du beste aldagai bat, lurraldetasuna. Lurraldetasuna hartzen da gainera ezagutza iturri moduan. Errealitate desberdinak egoera berdina edo antzekoari erantzunez, zer nolako erantzunak, goazen elkar ezagutzera, elkar ezagutza behar dugu. Beste bat, hezkuntza ereduen arteko gertutasuna ere hitz egin da. Eta noski baliabideak, finantzazioa, formakuntza, baina hezkuntzari denbora eta espazioa eman behar zaiola. Eta baliabide moduan ere hausnartze guneak behar direla aipatzen da. Hau guzti hau segregazio eta esklusio egoerak ekiditeko, beti ikuspegi horretatik. Markoa jarrita, hala nola, barkatu, orain momentua da, adituei hitza emateko. Adituek ideia orokor hauei jarriko diote zehaztapena duen hausnarketan eta duen ikerketetan aztertutako hori ekarriko gaituzte, guri. Eta gaur hiru ditugu, hiru aditu hontaz hitz egingo dutenek. Adrián Zancajo eta Xabier Bonal online izango ditugunak, eta Amelia Barquín hemen gurekin dagoena, aretoan. Hasiko naiz poliki-poliki hitza ematen eurei, baina utzi modu oso laburrean, denok ezagutzen dituzue, baina oso modu laburrean, eurek aurkezten. Adrián Zancajo, doctor en Sociología por la Universidad Autónoma de Barcelona y actualmente profesor en el Instituto de Educación de la Universidad de Manchester. Sus líneas de investigación incluyen el estudio de las políticas de privatización, las reformas pro mercado, la segregación escolar y las desigualdades educativas. No me voy a centrar en todos los proyectos de investigación que ha participado, pero ha investigado mucho Adrián y también ha desarrollado investigaciones para organizaciones como UNESCO, Education International, Open Society Foundations, Fundació Jaume Bofill, etcétera, etcétera. Después de Adrián Zancajo tendremos a Xabier Bonal. Xabier Bonal es catedrático de Sociología en la Universidad Autónoma de Barcelona y Special Professor of Education and International Development en la Universidad de Ámsterdam. Director del Grupo de Investigación Globalization, Education and Social Policies, miembro fundador de la Red Europea sobre Globalización y Educación y miembro de la Red de Expertos en Ciencias Sociales y Educación de la Comisión Europea. También un gran investigador, con muchas publicaciones que seguro que las conoceréis, y ha realizado también investigaciones y colaboraciones con organismos internacionales. Eta Amelia Barquín, Filologia romanikoan doktorea eta kultura arteko hezkuntzako irakaslea Mondragon Unibertsitateko Humanitateak eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean. UESI fakultateko Arrakala taldeko koordinatzailea da, Arrakala taldeak gizartea eta hezkuntza du ardatz, eta hainbat gai ikertu ditu be, Ameliak. Kultura arteko hezkuntza, genero eta hezkuntza, eta hizkeria eta hizkeria sexista, besteak beste. Oso azkar azkar, ez dut larri, oh, 10 gutxi, oso ondo. Orduan. Bai, interesatzen zaiguna da adituak entzutea gaurkoan. Beraz, Adrián, creo que estás con nosotros ya. No sé si nos escuchas, Adrián. Bai. Pues, arratsalde on, muchas gracias por la invitación. Seguro, no te estamos Es un placer estar aquí, me parece un foro de debate muy, muy interesante y espero poder hacer algún tipo de contribución. No sé si nos escuchas tú, nosotros no. Ok. Yo los escucho. Es lo que tiene. ¿Ahora? Agertuko zaigo, teknologien inguruan hausnarketa sakona egin behar dugu. ¿Me escucháis? Aretoan, itxura denez arazoa aretoan dago, etxeetan entzuten da. No sé si me escucháis. Adrián, parece que tú no tienes el problema es un problema técnico. Las personas que están conectadas online te escuchan perfectamente. El problema tenemos en sala que no te escuchamos. Ver te vemos, pero escuchar no te escuchamos. Me imagino que estarán en ellos solucionando este problema técnico y pronto. Berriz ere zerura begira. Bai. Ahora? Bai, beste saiakera bat egiteko moduan gaude? ¿Ahora me escucháis? No. Bai? Hola? No sé, a mí se me escucha a mí. Bai. Adrián, no sé si... Ahora no se me escucha. Bueno, ahora te oímos, pero perfectamente. Si nos bajan el volumen... Pues nada, os decía que le está empezando que Arratsalde on, muchas gracias por la invitación. Me parece que tenéis un foro de debate muy interesante y espero poder hacer alguna contribución, aunque sea pequeña. Voy a intentar, porque me escucho a mí mismo, ahora, ya está. Vale, bueno, básicamente lo que os comentaba es voy a intentar hacer una pequeña contribución en este foro de debate. Déjame que comparta la pantalla. No voy a usar mucho de PowerPoint, pero sí que quería señalar algunas cuestiones. Bueno, como veis, yo hoy me meto en este jardín de la escuela concertada, que entiendo que es un tema controvertido, supongo que también lo es en Euskal Herria, tanto en el País Vasco como en Navarra. Pero creo que es un debate y una cuestión muy importante a tratar y que muy frecuentemente ha estado ausente del debate de política educativa. Y de hecho hemos hablado y se ha hablado de muchas cosas que tienen que ver con el sistema de provisión mixta que tenemos, pero muchas veces este debate no se afrontó de una manera un poco más directa, y es un poco lo que pretendo hacer hoy, y pretendo hacer una lectura y una mirada internacional a la cuestión, porque creo que salirnos un poco del foco más específico, más contextual del Estado español, nos permite tener una mirada un poco más amplia sobre esta cuestión de la escuela concertada, y voy a referirme básicamente a cuestiones de equidad, desigualdad educativa, de segregación. Este es un trabajo que llevamos haciendo ya casi, bueno, yo empecé hace 3 años, después de haber trabajado cuestiones de privatización educativa, de mercado educativo, de elección escolar. tocaba un poco hablar de qué hacer, de cuáles eran los debates y de cuáles eran las propuestas de futuro. Y simplemente aclarar que es un trabajo que he ido realizando, pero también con otras personas, sobre todo de la Universidad Autónoma de Barcelona, con Toni Vergé, con Clara Fontdevila y también con Xavier Bonal, y por lo tanto es un poco una síntesis, los errores son culpa mía, pero es una síntesis un poco del trabajo que hemos venido realizando especialmente y más intensamente este último año y medio, y que yo espero que este mes y el mes que viene pueda publicarse algunas de las cosas en las que hemos ido trabajando. La primera cuestión que quería mencionar es que muchas veces, como mínimo en el contexto catalán especialmente, que es el que conozco un poco más respecto a la educación concertada, he tenido que escuchar la cuestión de que la educación concertada es una característica casi muy específica del sistema educativo español, de las diferentes comunidades autónomas, y por lo tanto tiene poco reflejo a nivel internacional, pocas experiencias donde mirarnos. Y el primer elemento de la presentación básicamente era ir en la línea de que la escuela concertada, los sistemas que son homologables al de la escuela concertada son muy comunes en los países de la OCDE, en los países de nuestro entorno, por tomar en consideración un ámbito geográfico específico. O sea, es la mayoría de estos países, por no decir casi todos, tienen algún tipo de esquema de financiación público para escuelas gestionadas por entidades privadas. Y esta es un poco la definición que se utiliza a nivel internacional, tanto la OCDE como Eurostat, como UNESCO, para definir qué es una escuela concertada, qué es una escuela privada subvencionada. Una escuela privada subvencionada es aquella institución educativa que está gestionada por una entidad privada, es decir, por un actor que no estatal, y que recibe más o el 50 o más del 50% de sus ingresos a través de transferencias públicas, y aquí se refieren a ingresos necesarios para desarrollar la actividad educativa. Este sistema de financiación de la provisión privada a través de financiación pública toma muchas formas en los diferentes países de nuestro entorno. Tenemos políticas de voucher, políticas de escuelas contratadas, que sería quizá lo más parecido al concepto de escuela concertada que tenemos en el Estado español, o escuelas charter, que son mucho más comunes, seguro si habéis escuchado hablar en Estados Unidos, pero también las hay en Canadá, también las hay en Colombia. Independientemente de las diferencias, todo esto se marca en lo que conocemos en la investigación educativa como las alianzas público-privadas, y que se aplican en otros sectores, pero que en el sector educativo son muy comunes. Es esta especie de contrato entre el sector privado y el sector público, donde el sector privado asume parte, en este caso, de la provisión educativa, y el Estado, como intercambio, financia parte de esa provisión educativa a través de fondos públicos. Y como os decía, esto es un sector educativo que es muy común en muchos de los países de la OCDE. Aquí tenéis un gráfico con la matrícula en educación, podríamos considerar privada subvencionada o concertada, en diferentes países de la OCDE, y como veis todos, en mayor o menor medida, tienen un cierto porcentaje de este sector de provisión, como mínimo en la educación secundaria, pero también aplicaría un gráfico muy similar en el caso de la educación primaria. La especificidad del caso español, del caso en el País Vasco y de otros países, es el porcentaje de matrícula que hay en el sector privado subvencionado, en el sector concertado. Igual que os decía que hay muchos países con esquemas de financiación pública para escuelas privadas, no hay tantos donde el peso de este tipo de provisión sea tan importante como lo es en el contexto español y en el contexto de Cataluña o del País Vasco especialmente. Tenemos casos de Bélgica, de Chile, de Irlanda, Holanda, Reino Unido, Suecia, España, quizá resaltan cuando miramos este gráfico por el peso importante que tiene el sector privado subvencionado. Lo mismo ocurre si miramos por comunidades autónomas. Y aquí País Vasco y Navarra, dependiendo del nivel educativo, esta es la matrícula en escuelas concertadas para la educación primaria y para la educación secundaria obligatoria, vemos también porcentajes muy elevados, incluso en el País Vasco podríamos decir que en primaria casi y en secundaria más de la mitad de los alumnos están escolarizados en este sector de provisión. Tenemos porcentajes también muy altos en Cataluña, en Madrid, y porcentajes algo más bajos en comunidades autónomas como Castilla-La Mancha, como Canarias o como Andalucía. Y aquí hay un elemento, y creo que hay un cierto consenso, Me atrevo a decir que hay un cierto consenso en relación a que un porcentaje elevado de provisión privada subvencionada en un sistema educativo genera una tensión en términos de equidad. Es verdad que aquí hay muchos resultados, muchos países, muchas experiencias, pero diríamos que el consenso internacional, la evidencia, nos muestra que evidentemente la provisión mixta es como mínimo un reto cuando estamos pensando políticas de equidad o en mejorar la equidad de los sistemas educativos. No tengo tiempo para revisar toda la evidencia porque esto daría simplemente para una presentación o una ponencia en sí misma, totalmente abierto a responder las preguntas que haya en el turno de preguntas. Me quedo con esta cita de un informe que se publicó hace poco de Eurídice, que es el organismo de la Comisión Europea para el Análisis de Políticas Educativas, en el que se afirma que cuando se controla el nivel de gasto público por alumno, la segregación escolar en la educación primaria es mayor en los sistemas educativos con un sector privado dependiente del gobierno. Esta es la manera de que ellos mencionan la educación privada subvencionada, la educación concertada, más amplio. Por lo tanto, existe una relación entre provisión privada subvencionada y ciertos retos en términos de equidad. Y esto se explica no única y exclusivamente porque haya una participación de actores privados en la provisión del bien educativo, sino porque estas políticas de provisión privada financiada con fondos públicos van acompañadas muchas veces de un aumento de las políticas de elección escolar, de competencia entre centros por la atracción de demanda y, por lo tanto, todas estas cuestiones, que son mecanismos ciertamente complejos, pero que los podemos hablar más tarde, de equidad. Evidentemente, balancear efectos positivos, y yo entiendo que hay argumentos en favor de la podríamos entrar en índices autónomas de España y que las diferencias son evidentes. Bueno, aquí, disculpad, acabo de llegar a Manchester y tenemos algunos problemas con la... ¿Se me escucha? Ahora sí, Adri, ahora se oye bien, yo creo. No sé si me escucha la sala, pero voy a intentar continuar. Disculpad porque hay algunos problemas con la conexión de internet en este edificio de la universidad. Bueno, no sé por dónde me he quedado antes de que se perdiera la conexión, pero básicamente os explicaba que si revisáramos indicadores y evidencia empírica, es evidente que parte de la estratificación social, parte de la segregación social que hay en el contexto del Estado español se explica por el hecho de que hay una red dual. Evidentemente esto es una tendencia media. Soy consciente, y voy a hacer hincapié en esto, en que la escuela concertada es un sector muy diverso que atiende a poblaciones muy, muy diferentes. Incluso nos vamos a encontrar, o como mínimo en el caso de Cataluña lo hemos visto, escuelas concertadas con un nivel de corresponsabilización en la matrícula de alumnado vulnerable mucho mayor que algunas escuelas públicas, pero esto no deja de decir que hay una cierta tendencia en esta estratificación entre el sector público y el sector concertado. Y me voy, para no entrar más en elementos de evidencia y de datos, voy a entrar un poco en la propuesta política. Y antes de eso quería conceptualizar un poco el debate a nivel internacional sobre los modelos de provisión mixta. A documentos de la OCDE, de UNESCO, del Banco Mundial, reconociendo que la cuestión de la provisión mixta es un reto en términos de equidad. La solución que se está empezando a plantear, o la propuesta política que se está empezando a plantear en muchos de los informes y en los documentos políticos, que la regulación para como el segundo en la regulación de la escuela internacional, como los No sé si me... Bueno, básicamente yo creo que es problema de mi conexión, no problema de que esté compartiendo. Me comentan por aquí el PowerPoint, voy a ver si aguanto y si no le voy a dar la palabra a Xavier porque... No, se ha oído bien hasta que has empezado con los documentos de la pantalla estas de Abidjan Principles y el resto. ¿Vale? ¿Se me oye a mí? ¿Me podéis confirmar que se me oye? ¿O que el problema es de conexión de Adrián y no de todos? Sí, lo que vamos a hacer, Xavier, es una pena no poder escucharle a Adrián en toda su exposición. Quizá podemos ver si se le soluciona y luego que termine. Y empiezo yo ahora, quizá. Eso es, esa es una opción y lo que quería comentar es que su texto, su documentación, que lo pondremos bueno, para el alcance de todos y todas, pero por ir, bueno, que no se nos decaiga la ilusión, Xavier, si coges tú ahora la palabra y nos hablas tú de la escuela concertada, volveremos a recuperar con Adrián. Y, bueno, pues te damos a ti la palabra, Xavier. Escuela de acuerdo. Sí, a ver si después funciona la conexión de Adrián y se puede solucionar. La no presencialidad es lo que tiene, ¿no? Bien, pues continúo yo porque además, bueno, ahí, como veréis, son presentaciones que guardan bastante coherencia. En realidad, Adrián y yo trabajamos juntos sobre cuestiones del debate público-privado en educación, por ejemplo, cuestiones de segregación escolar. Voy a compartir la pantalla porque en mi caso la presentación de hoy la voy a centrar en cuestiones que tienen que ver específicamente con la dimensión de la segregación escolar, que como digo es un tema que hemos abordado mucho. Aportaré especialmente algunos ejemplos del caso de Cataluña, que es el que, por supuesto, es el que mejor conozco y en el que además he participado a menudo en diversos foros y debates sobre el tema, y porque además me consta que este simposio precisamente tiene lugar en un contexto de importante debate interno sobre el sistema educativo vasco. Antes tampoco funcionaba la traducción simultánea, pero he podido entender las cuestiones en torno a la producción de un nuevo libro blanco y también me constan los debates que hay en estos momentos sobre una posible nueva ley de educación. En mi caso, el objetivo de hoy es centrarme en dos aspectos muy específicos de la cuestión de la segregación escolar. No entraremos en cuestiones técnicas o en el debate técnico, porque no hay tiempo para ello, pero sí, en cambio, en qué elementos considero que desde un punto de vista de la regulación de la educación y de la gobernanza o del gobierno de las políticas tiene sentido tener en cuenta cuando diseñamos políticas contra la segregación escolar, para ver hasta qué punto la experiencia que en estos momentos, no es ni mucho menos un tema cerrado, pero que en estos momentos se está llevando a cabo en Cataluña, puede ser de cierta utilidad o no para el caso del País Vasco. Básicamente lo que voy a hacer en los minutos que voy a utilizar es primero una muy breve reflexión de por qué es importante la política contra la segregación escolar, o lo que podemos llamar también una omisión incomprensible de las políticas públicas y de la política educativa en particular, porque como veréis tiene que ser una prioridad en la lucha por la equidad en la educación. En segundo lugar, aspectos que tienen que ver cuáles son las condiciones para que esta agenda política de lucha contra la segregación escolar tenga un espacio y cuál es la experiencia de Cataluña para entender cómo se ha ido incluyendo progresivamente el debate de la segregación escolar en la agenda. Y después desarrollaré dos temas clave. Uno es el tema de qué aspectos regulativos hay que atender para generar condiciones para la reducción de la segregación, y elementos también de la gobernanza del gobierno de la lucha contra la segregación escolar en cuanto a tener en cuenta el tipo de actores y el tipo de condiciones que tienen que facilitar el gobierno de estas políticas. Para finalmente realizar unas reflexiones finales generales en torno a todo este debate. Bien, muy brevemente, ¿por qué es importante el tema de la segregación escolar? Aunque todos podemos ya tener las ideas muy claras sobre ello, sigue llamando la atención que puede estar en boca de muchas veces del discurso político, pero a veces o pocas veces acaba siendo una cuestión que entre claramente en la agenda, ¿no? Y simplemente la primera cuestión a señalar, como lo podría ser de otro modo, es que tener muy claro que estamos hablando de una cuestión de justicia social, ¿no? Y que, por lo tanto, entender que la segregación escolar incumple directamente con el derecho a la educación. Y esto me parece una cuestión fundamental, porque no atenderla supone que aunque se garanticen las condiciones de el acceso a la educación, no estamos igualando condiciones educativas y condiciones de escolarización. Y en tanto que no se igualan condiciones de escolarización, estamos hablando de una clara vulneración del derecho a la educación. Por lo tanto, es en este sentido que considero que es una omisión intolerable en estos momentos, porque conocemos muy bien, y por investigaciones y por experiencias, seguro que el profesorado lo conoce mejor que nadie, que en entornos altamente de concentración de alumnados con dificultades, el proceso de aprendizaje es más complejo y es mucho más difícil de llevar a cabo y acaba teniendo consecuencias sobre las trayectorias educativas y las oportunidades sociales de los chicos y chicas. Pero es que además debemos tener en cuenta que estamos hablando también de una cuestión de eficacia. Es decir, no solamente ganamos equidad, ganamos eficacia si reducimos la segregación escolar, porque somos capaces de mejorar los resultados del conjunto del sistema. Los mejoramos por varias vías, fundamentalmente a través de lo que se llama el efecto compañero, el efecto de que la heterogeneidad favorece especialmente al alumnado precisamente más desfavorecido, es decir, mejoran todos y todas, pero especialmente los más desfavorecidos. Pero es que además sabemos, gracias a los análisis de PISA, que ya llevamos diversas ediciones, y a medidas que permiten realizar niveles de inclusión y de heterogeneidad de las escuelas, que son aquellos sistemas que han sido capaces de ser más inclusivos a lo largo de los últimos años, de conseguir reducir la segregación escolar, aquellos que mejores resultados, mejores resultados han obtenido en cuanto a los resultados medidos a través de PISA. También sabemos que en sistemas menos segregados los indicadores de abandono educativo prematuro son menores y que, por lo tanto, la heterogeneidad social también favorece la reducción del abandono educativo prematuro. Existen medidas más realizadas en Estados Unidos, pero cada vez más también en el contexto europeo, de que existen beneficios económicos muy claros de la reducción de la segregación escolar. Reducimos costes sociales a medio y largo plazo, que tienen que ver con costes de seguridad, con costes del Departamento de Justicia, con costes que tienen que ver con las inversiones que hay que realizar para luchar contra el fracaso escolar. Es decir, hay análisis que llegan a demostrar que los beneficios se multiplican por 3 y por 4 a partir de reducciones significativas de la segregación escolar. Y finalmente, un elemento que me parece absolutamente fundamental, que es la mejora de la cohesión social. Siempre digo que la forma en que tenemos organizadas las escuelas o el grado de segregación escolar que somos capaces de tolerar es un indicador de cómo queremos vivir. Y por lo tanto, si realmente creemos en que los individuos de distinto origen social y distinta condición cultural también pueden y deben vivir de forma conjunta, lo mejor es que desde la escuela ya tengan un entorno de interacción que se parezca lo máximo posible a la vida misma. Bien, ¿cómo se incluye la segregación en la agenda política? Yo cuando pensaba en esta cuestión me acordaba del año 2008, cuando yo estaba trabajando como adjunto al síndic de Greuges, al Ararteko de Cataluña, para la defensa de los derechos de la infancia. Presentamos ese año un informe sobre el estado de la segregación escolar en Cataluña y fue como una especie de terremoto. ¿Por qué? Porque lo que supuso fue una aportación significativa de evidencia sobre una cuestión que se sabía pero no se cuantificaba. Había algunos indicios muy claros, pero nadie había aportado nada de forma sistemática. Por lo tanto, hay un elemento que me parece que es clave en este debate y en estas cuestiones, que es ser capaces de producir y aportar evidencia clara para realizar un diagnóstico de cómo está la situación de la segregación escolar. Este fue el informe que se presentó en 2008, pero simultáneamente, a través de fundaciones como la Jaume Bofill y otros organismos como la propia Diputación de Barcelona, que en su área de educación, han realizado trabajos y estudios que daban mayor fuerza a aportar evidencia sobre la situación de la segregación escolar. Finalmente, en el año 2016, el síndic saca un nuevo informe, doble en este caso, en dos volúmenes, muy completo sobre la situación de la segregación escolar en Cataluña y los procesos de escolarización y la desigualdad. Sí, dime. Se ha ido el audio en la sala, dicen, y que... Vale, de acuerdo. Parece que ya lo tienes arreglado. Sí. Bueno, pues voy a continuar. En todo caso, no miro mucho el chat, o sea que si me avisáis por WhatsApp, mejor. Muchas gracias. Bien, estaba comentando, no sé hasta qué punto, cuando se ha interrumpido, la cantidad de evidencia que se ha ido aportando en el caso de Cataluña para, como un elemento clave del tema de la segregación. Y al mismo tiempo, al lado de la evidencia, ha habido también iniciativas públicas que han contribuido a visibilizar el problema. Por ejemplo, en Cataluña hay un pacto en estos momentos contra la segregación escolar, impulsado también por el síndic y que ha contado con la participación de prácticamente todos los agentes de la comunidad educativa, incluyendo el sector de la escuela concertada, diversas patronales, sindicatos de enseñanza, con alguna omisión relevante, todos los municipios, la Federación de Municipios de Cataluña, el propio Departamento de Educación, como un compromiso conjunto y colectivo de lucha contra la segregación escolar. En el caso de Barcelona ciudad, por ejemplo, acabamos de evaluar nuestro equipo, por ejemplo, el plan de choque contra la segregación escolar y en favor de la igualdad de oportunidades en educación, que es un plan que consiste en En detectar mejor al alumnado vulnerable y asignar las proporciones de reserva de plazas acorde con esta detección y con mayores recursos económicos para los centros y para las propias familias que escolarizan, donde se escolarizan estos alumnos. Y al mismo tiempo otros trabajos que hemos realizado algunos nosotros mismos para la Fundación Jaume Bofill o para la Diputación. Y finalmente sí que quiero mencionar este proyecto que tenemos en marcha, un proyecto que coordinamos desde nuestro grupo de investigación. Es un proyecto europeo que se llama European Cities Against School Segregation. Participan en él tres ciudades europeas, Barcelona, Milán y Oslo, y en el que participan tanto grupos de investigación como autoridades educativas locales para poner en marcha nuevas estrategias y nuevas políticas de lucha contra la segregación escolar. Es decir, estamos en un contexto en el que no solamente hay mayor evidencia de diagnóstico, sino que existen también proyectos y iniciativas que contribuyen a reforzar ya la presencia de estos aspectos en la agenda, ¿eh? Y una cuestión muy importante en la inclusión del problema de la segregación en la agenda política es que para que sea realmente relevante, y esta es una característica que me gustaría destacar del pacto contra la segregación escolar que se ha aprobado en Cataluña, es la adquisición de compromisos colectivos puestos incluso en un calendario y en una agenda, ¿eh? Es decir, el pacto contra la segregación escolar no solamente es una declaración, sino que va mucho más allá, incluyendo aspectos relevantes de la regulación. Una de ellas es se ha traducido en el nuevo decreto de admisión de alumnos, que es muy ambicioso desde el punto de vista de la regulación de la escolarización. Incluye compromisos de financiación por parte del propio departamento, y esto es una cuestión que tenemos que dejar clara. En el caso de Cataluña es muy clara porque existen procesos significativos de infrafinanciación también de la escuela concertada, y luego puedo referirme a las dificultades de cómo reequilibramos esto sin que aumente la segregación. Y quizá en el caso de Euskadi puede que sea un tema, no digo que no sea relevante, pero quizá menos relevante que la diferencia de financiación entre sector público y concertado que existe en otras comunidades autónomas y en particular en Cataluña. Y que, como decía, estos compromisos colectivos se han traducido también en un calendario de actuaciones y en compromisos que sobre todo adquiría el Departamento de Educación. Muy brevemente, porque no quiero alargarme en ello, pero sí que quiero señalar algunos ámbitos clave de la regulación de las políticas contra la segregación que hay que poner sobre la mesa si el tema hay que abordarlo de forma seria y decidida. La primera es que tiene que haber alguna regulación sobre la programación de la oferta educativa que podemos llamar de interés público, sea pública o concertada, pero que sea claramente de interés público. Y hay una cuestión que es clave, que pasa por evitar la sobreoferta sobre todo y la infraoferta. Y digo sobreoferta sobre todo porque vamos a un escenario de caída demográfica, de mayor competencia probablemente de los centros por alumnos, y corremos el riesgo de, si mantenemos muchísima oferta educativa, todas las otras medidas que suelen incluirse en la agenda política de política educativa de lucha contra la segregación pueden verse claramente inutilizadas por culpa de un exceso de sobreoferta. Me explico. Si hay mucha sobreoferta de plazas, todas las medidas que intentan condicionar la demanda o regularla de algún modo, a través de las zonas escolares, por ejemplo, a través de la reserva de plazas, etcétera, quedan absolutamente inoperativas porque la posibilidad de movilidad de la demanda es muy amplia en esa sobreoferta, ¿eh? La infraoferta también puede ser un condicionante significativo que puede aumentar la segregación a través de otros mecanismos, de falta de plazas en según qué entornos y qué sectores que puedan llevar a todavía una mayor polarización y que, por lo tanto, por ejemplo, en algunas zonas solo haya alumnado vulnerable y, por lo tanto, también hay que equilibrarla en favor de una programación de la oferta más acorde con las necesidades de demanda, ¿eh? En cualquier caso, sí que hay que tener muy claro que cualquier regulación de lucha contra la segregación pasa por romper el principio que sí incluía la LOMCE en su momento, que era el principio de seguimiento de la demanda, de que la oferta debía responder a la demanda social de educación. Esto, por suerte, sabemos que la LOMLOE lo modifica y, por lo tanto, señala muy claramente que la planificación y la programación de la oferta deben responder a las necesidades de escolarización. Y específicamente lo que hemos aprendido respecto a la dimensión de la admisión del alumnado, aquí señalo algunos aspectos que me parecen especialmente relevantes. No están todos, pero sí los que yo considero que son claves, ¿no? No lucharemos bien contra la segregación escolar si no tenemos un buen sistema de detección de la vulnerabilidad y un buen sistema de datos sobre vulnerabilidad escolar. Esto tenemos que tenerlo muy claro. En Cataluña esto sigue siendo un problema, y un problema grave, porque cuando uno observa, por ejemplo, los porcentajes de alumnado con necesidades educativas específicas que se detectan en distintos municipios, encontramos diferencias muy, muy amplias y poco explicables por cuestiones que no sean simplemente formas distintas de trabajar, ¿no? Por lo tanto, necesitamos nuevos sistemas de detección de la vulnerabilidad compartidos, eficaces, homogéneos en todo el territorio y, sobre todo, que permita elevar el porcentaje de alumnado a distribuir. No va a servir de nada para reducir la segregación escolar si seguimos pensando que tenemos un 5 o un 7% de alumnado vulnerable en nuestro sistema, cuando tenemos tasas de pobreza que se acercan al 25% o incluso después de la pandemia han subido todavía más. Por lo tanto, el sistema de detección de la vulnerabilidad es clave. En Cataluña hay algunas iniciativas interesantes que se incluyen también en el propio decreto de admisión. Una de ellas es mejorar mucho más la capacidad de detección a través de los datos de registro. Si queréis, después en el debate podemos hablar más de estas cuestiones. En segundo lugar, el mecanismo de reserva de plazas y las vías de acceso. El mecanismo de reserva de plazas funciona, hasta ahora funcionaba en el caso de Cataluña, con mínimos de escolarización por grupo clase. El nuevo decreto lo cambia y establece que el mecanismo de reserva de plazas es proporcional a la vulnerabilidad detectada en cada zona. Es decir, que puede que una zona esté situada con una reserva de plazas de 2, 3 alumnos por grupo, pero otras quizá estarán en 6, 7 u 8. Y las vías de acceso, por ello me refiero a que los sistemas de acceso a la plaza escolar del alumnado con necesidades educativas y del alumnado ordinario, por primera vez con el nuevo decreto se diferencian. Y por lo tanto, es la detección previa y la condición con la que se clasifique y se identifique al alumnado se convierte en algo fundamental para saber a cuántas plazas, de qué tipo y en qué tipo de centros optas. Es decir, que, por ejemplo, en aulas donde el porcentaje de alumnado detectado esté en 6 o 7 plazas, la capacidad de acceso a esa escuela del alumnado ordinario se quedará en 16, 17 o 18 plazas, ¿eh? Esto es una cuestión que se está poniendo mucho énfasis y que veremos la operatividad, a ver cómo funciona en el caso de Cataluña. En tercer lugar, la heterogeneidad social de las zonas escolares. Nada de esto sirve si el diseño de las zonas no es heterogéneo, si el diseño se corresponde de una forma muy clara y muy evidente con la segregación urbana, con la segregación residencial, ¿eh? Sobre esta cuestión, si queréis, nos podemos extender más tarde. Cuestiones que tienen que ver con la gestión de ratios y la matrícula viva. Eliminar, por ejemplo, la posibilidad que las ratios aumenten o que la matrícula viva se concentre en determinadas escuelas siempre, ¿eh? Esto también el nuevo decreto en Cataluña lo ha regulado y los centros cierran matrícula en el momento del inicio del curso escolar, de modo que cualquier matrícula viva que llegue a lo largo del curso es equitativamente distribuida entre todos los centros de la zona. Esto tiene que ir acompañado de una clara política de protección de los centros de elevada complejidad social, es decir, la lucha contra la segregación tiene que avanzar simultáneamente a una política muy activa y muy decidida de los centros con mayores dificultades. Estos centros no van a cambiar de composición social de la noche a la mañana. y por lo tanto se necesitan políticas compensatorias activas en este terreno. Y dos cuestiones finales que me parecen clave. Una es cómo asegurar la garantía de gratuidad. Y el pacto y el decreto también recogen un principio que me parece muy interesante como elemento regulativo, que es el principio de accesibilidad y no exclusión. Es decir, sabemos que los centros pueden seguir cobrando por actividades complementarias, sabemos la desigualdad que eso genera en escuelas concertadas especialmente, pero también en escuelas públicas, pero introducir el principio de accesibilidad y no exclusión supone que ningún niño o niña pueda quedar excluido de ninguna de las actividades complementarias que se realicen por una cuestión de precio, porque no se puede prohibir la actividad complementaria, como parece lógico y tampoco parece deseable. Pero en cambio la accesibilidad y no exclusión a estas actividades es un requisito, un elemento que está sobre la mesa y que parece interesante. Y por supuesto, cuestiones que tienen que ver con la gestión de la información, es decir, con el sistema de información a las familias que tenemos en estos momentos y que se articula en las distintas ciudades y municipios, en el caso de Cataluña al menos, evidentemente se producen sesgos muy importantes y muy significativos en el proceso de elección de escuela. Y en ese proceso actúan elementos que tienden a polarizar muchísimo la demanda escolar. En realidad, una de las cuestiones que nosotros estamos poniendo sobre la mesa en nuestro análisis y en nuestro proyecto ECAS que he comentado antes, el de las ciudades europeas, es cómo somos capaces de generar nuevos sistemas de gestión de la información, por ejemplo, para evitar el llamado white flight, ¿no? Para evitar que la clase media huya corriendo de aquellas escuelas con niveles relativamente elevados de alumnado de origen inmigrante, por ejemplo, ¿no? O cómo determinadas familias que tienden a escoger escuelas siempre por lo que llamamos un mecanismo de emulación, de hacer lo mismo que hace mi vecino, pueden romper esa emulación gracias a tener más información y a conocer mejor qué oportunidades y qué opciones en la trayectoria educativa de sus hijos pueden aparecer. Finalmente, en el terreno de la governance y de la gestión de la política contra la segregación, quiero señalar algunos puntos que me parecen relevantes. El primero es el tema del consenso. Por supuesto, y no hay ninguna duda, y la experiencia nos enseña esto, que allí donde hay más consenso, los resultados son mejores. Evidentemente, cuando uno mira qué municipios, por ejemplo, en Cataluña han sido más eficaces en la lucha contra la segregación escolar, no hay duda que allí donde se han conseguido grandes acuerdos entre escuela pública y concertada es donde mejor se han articulado políticas. Allí donde los ayuntamientos han sido capaces de cohesionar es donde mejores resultados hay. Pero también hay que tener claro que el consenso es hasta donde llegue y cuando se pueda. Es decir, siempre, y tenemos que tener muy claro que en este debate y en este terreno hay contraposición de intereses. Y negarlo es ilusorio, ¿eh? Estos intereses existen, estos intereses están, y por lo tanto, no solamente esperando que llegue el consenso, siempre conseguiremos las políticas que deseamos, ¿eh? A veces hace falta una cierta valentía política y a enfrentarse a cierto tipo de intereses, porque si no, las posibilidades de reducción efectiva de la segregación pueden ser mucho menores, ¿eh? En segundo lugar, cuestiones que, como digo, y señalaba en el ejemplo del pacto contra la segregación, que requieran compromisos explícitos, que requieran agenda, que requieran calendario, ¿eh? Esto es lo que efectivamente nos puede ayudar a hacer efectivas esas políticas y a conseguir que los distintos agentes se impliquen todos ellos en las mismas. En tercer lugar, y esta es una cuestión ineludible, estamos hablando de una política cuya articulación y cuya regulación va a depender en gran medida de la comunidad autónoma, ¿no? O del ente, digamos, con mayor capacidad regulativa, pero que su implementación y su aplicación no puede realizarse sin un papel protagonista de los ayuntamientos. Y en gran medida hay que entender que estamos en un terreno donde El papel de la administración local es clave porque la forma específica, la morfología que toma la segregación escolar en cada territorio es distinta. Y solamente el ayuntamiento y los responsables políticos de la proximidad son los que pueden ser capaces de articular medidas adecuadas, ¿eh? Por ejemplo, el del nuevo decreto de admisión de alumnos de Cataluña contempla la necesidad de que sean un nuevo espacio que se ha creado, un nuevo organismo, que son las mesas locales de planificación, donde hay representantes municipales y donde hay representantes del Departamento de Educación de la Generalitat, quienes realicen la planificación educativa, ¿eh? ¿Cuántas escuelas vamos a crear? ¿Cuántas líneas hay que abrir? ¿Cuántas plazas? ¿Qué línea debe cerrarse y dónde? ¿Eh? Decisiones clave de planificación, cómo reducimos la sobreoferta, etcétera, que tienen unas características muy específicas y muy dependientes del territorio. Con lo cual, el tener un espacio de articulación y decisión política a escala local se convierte en fundamental. No todo puede ser supervisado como con un dron desde el Departamento de Educación. La existencia de comisiones de garantías, que esto ya existía, pero se les refuerza el papel y su protagonismo, es decir, garantizar que el proceso de admisión se realiza de forma justa y transparente, y también el papel que, y sale reforzado el papel en el nuevo decreto de las oficinas municipales de escolarización, que juegan un papel clave en el proceso de información a las familias y en el proceso de gestión de muchos elementos de la escolarización. Y por último, me parece clave también señalar la cuestión de la formación de los técnicos y técnicas municipales de educación, de inspectores e inspectoras, de personas que están trabajando en el día a día de la educación, pero que para tomar decisiones informadas y, por ejemplo, poder realizar un diagnóstico adecuado de la situación de la segregación escolar, necesitan de unos inputs y de unas habilidades que no tienen por qué tener, por supuesto, ¿no? Por ejemplo, nosotros en estos momentos, Adrián también participamos juntos en este proyecto, tenemos un acuerdo con el Departamento de Educación para producir una serie de vídeos que van a servir y van a ayudar a que la formación se pueda extender de forma casi con sistemas de autoaprendizaje para que los municipios tengan mayor conocimiento de qué es la segregación escolar, cómo se puede realizar un buen diagnóstico, qué implicaciones políticas tiene tomar un tipo de decisiones u otras, ¿eh? Una formación básica que pueda servir para que el papel de los municipios sea más activo en este terreno, ¿eh? Y por último, una cuestión clave de la gobernabilidad, y vuelvo sobre la cuestión de la financiación público-privada y de las dificultades de cómo se compensa el déficit educativo, el déficit financiero de la escuela concertada, es ser capaces de regular esos déficits. Por ejemplo, en el marco del Pacto contra la Segregación Escolar se ha realizado un informe, yo participé también en esa comisión, para calcular cuál es el coste real de la plaza escolar y cuál es el déficit real del coste y del déficit público de recursos, tanto para centros públicos como para centros concertados, pero dejar muy claro que el mecanismo de financiación y de compensación de ese déficit tiene que ser a partir de compromisos. No es vamos a reducirte el déficit y luego vamos a esperar que seas altruista y escolarices alumnos con necesidades educativas. No. Es en la medida que los distintos centros públicos y concertados adquieran mayor capacidad de escolarización de alumnado vulnerable, es cuando los recursos tienen que seguir ese tipo de decisiones y de compromisos. Muy brevemente, para terminar, unas tres reflexiones. Nada de eso es posible, y debemos tenerlo muy claro, sin una mejora de la calidad de la información y la accesibilidad a esa información. Estamos en un terreno sensible, somos conscientes de ello. Evidentemente, existen modelos de regulación educativa, como los que estaba exponiendo Adrián en la primera parte de su presentación, como el caso de Chile, donde el sistema funciona muy a través de mecanismos de mercado, por ejemplo, y los sistemas de accesibilidad a la información corren el riesgo de que sirvan para reforzar más el mercado educativo. Pero no estamos hablando de esto, estamos hablando de accesibilidad a los datos, uno, por parte de grupos de investigación como el nuestro, de dejar de pelearnos constantemente con las administraciones para conseguir los datos y poder realizar estudios, pero también de las propias administraciones locales. Uno se lleva las manos a la cabeza cuando lee que el decreto da mucha responsabilidad a la administración local para tomar decisiones y resulta después que tienen muy pocos datos y que el departamento tampoco de momento se ha planteado mucho cómo darle estos datos a los ayuntamientos, ¿eh? Por lo tanto, calidad de la información, por un lado, y accesibilidad tiene que establecerse por protocolos muy, muy claros y bien definidos. En segundo lugar, y de eso realizamos hace muy poco un curso en la Universidad Internacional Menéndez y Pelayo, hay que tener muy claro que ser capaces de definir qué es interés público en educación, ¿eh? Y definir un modelo de regulación y de financiación que sea acorde al mismo. Y aquí, básicamente, esta es una cuestión clave, básicamente para la concertada, pero no solamente. Es decir, cuando hemos realizado, por ejemplo, el estudio del coste de la plaza escolar, queda muy claro que en Cataluña en estos momentos hay una escuela concertada comprometida, que incluso se compromete más que algunos centros públicos, que está infrafinanciada y que puede recibir con mucho agradecimiento, además, en situaciones de crisis que uno puede imaginar, especialmente después de la COVID, una serie de recursos, porque quizá ya está incluso comprometiéndose más en la escolarización de alumnos vulnerables que otras escuelas, ¿no? Pero hay escuelas que con la aportación privada llegan a niveles de sobrefinanciación muy significativo, ¿no? Y lo que no pueden esperar estas escuelas es que el nivel de gasto público compense esa sobrefinanciación, que es una financiación que lo que compensa, que lo que supone son posibilidades educativas y de calidad educativa distinta, ¿eh? Por lo tanto, es muy importante definir que el dinero público vaya para centros de interés público y tener muy claro cómo definimos eso, ¿eh? Sé que es un melón y que es complejo, pero es un tema que debe acompañar al propio debate y al propio diseño de estas políticas. Y finalmente, una última reflexión es que, como decía antes, los procesos de lucha contra la segregación no pueden ser a corto plazo, ¿eh? Cuando conseguimos empezar a cambiar sistemas de acceso a la escolarización, uno puede plantearse que la composición social de esa escuela por fuerza solo cambiará a cabo de 8 o 9 años, como muy pronto, si la lógica de acceso sigue siendo la misma, ¿no? Por lo tanto, hay que hacer compatibles estas políticas estructurales que están presentes en un decreto de admisión o en una regulación educativa con lo que llamamos políticas focalizadas. Es decir, tenemos que ser capaces, nadie puede negar el derecho a la educación a niños y niñas que están en estos momentos en escuelas con dificultades sociales, ¿eh? Y en ello conocemos diversos mecanismos que algunos ya están en marcha, pero que pueden seguir explorándose y reforzándose. Uno es el de las famosas escuelas magnet, ¿no? Escuelas que intervenciones en centros de alta complejidad social que focalizan su modelo pedagógico y su apuesta en un campo específico y normalmente en coalición con algún ente público o privado que sea de interés. Una escuela focalizada en elementos de música, o en elementos de arte plástico, o en elementos de ciencia, o en elementos de matemáticas, o lo que sea, gracias a acuerdos con museos, o con fundaciones, o con empresas, o con otra organización. Pero hay también terreno para mejorar la focalización a través de mejoras en la financiación por fórmula, por ejemplo. En Europa este debate está cada vez más presente. La OCDE ha estudiado modelos distintos de financiación por fórmula en distintos países y hay una gran variabilidad, pero es un terreno donde tenemos que mejorar también. Es decir, realmente las necesidades de los centros pueden ser distintas y la financiación no solamente es a partir de una categoría que el Departamento de Educación establezca como nivel de complejidad 5, 6 o 4, sino a partir de fórmulas consensuadas y con buenos datos sobre las necesidades objetivas que puedan tener las escuelas, ¿no? Y por último, no obviar un tema que es fundamental. Nada de esto funciona si no hay un cierto compromiso del profesorado, si no conseguimos configuración de plantillas acordes con estos objetivos, y ahí también es un terreno donde tenemos que ser capaces de introducir mecanismos de flexibilidad, de mecanismos donde los derechos laborales, que por supuesto no solamente hay que respetar, sino que hay que reforzar, tienen que ser compatibles con flexibilidad necesaria e inevitable para una política adecuada de lucha contra la segregación escolar. Y hasta aquí creo que está hoy mi presentación. Muchas gracias. Moltes gracias, Xabier, eskerrik asko. Bueno, vamos a hacer una cosita, gauzatxo bat egingo dugu. Planak pixka bat aldatuko ditugu. Orain atsedenaldia daukagu, hori planaren barruan dator, entra dentro del plan. Xabier, Adrián, ¿me escucháis los dos? Hola. Sí. Sí, bien, perfecto, Sí, ahora parece que te escuchamos, sí. Vamos a hacer una cosa, vamos a tomar 10-15 minutos de descanso, vamos a aprovechar para darle tiempo a Amelia Barquín a que se sitúe en el estrado y vamos a hacer un pequeño cambio de plan. El ejercicio telemático lo dejaremos para el final, para hacer un ejercicio de cierre, y vamos a aprovechar. Adrián, si no conectas el vídeo, no utilizas PPT, vamos a intentar recuperar y vamos a, en cuanto termine Amelia, vamos a intentar que entre tu voz y abrimos el debate y la conversación con vosotros. Y luego, como cierre, muy brevemente, pero cerrar con las propuestas, que era lo que tenía interés. De acuerdo, pues entonces vamos a ver si estas conexiones técnicas, mientras descansamos, se solucionan y dentro de 10-15 minutos estamos de nuevo. Eskerrik asko eta mila esker zuen pazientziagatik. Adrián, muchísimas gracias también por tu paciencia. No, a vosotros con la mía. Irekiko dugu solasaren saioa, zuen galdera luzatzeko aukera. Eta Adrian konektatuta edukiko dugu, eta ahaleginduko gara, Adrián, si nos escuchas, en cuanto termine Amelia su aportación, abriremos el turno de preguntas, pero abriremos un espacio para que dugu eta tarte txiki bat ere zabalduko dugu. Zuk ere zure hitzaldia amaitu ahal izan dezazun, y ya abriríamos el debate y la conversación. Ba, Amelia, nahi duzunean, zurea hitza. Ez, egingo dute eurek, bai. Egin. Zuek sekutu ez. Ez. Esertzera noa. Esertzera noa. Hola. Bai, entzuten da Nerea? Ez dakit zer egin. Bai. Eta agian hau entzuten da. Aldatuko dugu? Ba, bai, ez? Venga, super. Orain bai, orain bai. Bale, zuek pentsatu duzue ez zela ezer gertatuko, ezta? Ni hemen egonda, ba, bueno, ikusiko dugu. Venga, nik uste dut ez, dana ondo joango dela. Nik bai eskatuko nuke PowerPointa zuek ikustea. Nik ikusten dut hemen, baina hobe pantailan denok ikusten badugu. Bueno, eta bitartean, saludatzen zaituztet, esango dizuet oso pozik nagoela hemen egoteaz, horren garrantzitsuak diren gai zail hauetaz modu atseginean hitz egiteko, ez? Eta, aukeratu dudan gaia ordu erdi neukan besteek bezala, eta gai bat aterrizatu behar nuen, eta aukeratu dudana izan da, segregazioarena. Klase eta jatorriaren araberako segregazioa. Euskararen inguruan ere zerbait esan nahiko nuke, eta gogoeta batzuk ekarri ditut nireak direnak, partekatuak ere badira, eta lehenengo pantaila ikusiko bazenute, adierazten du, ekarri dudana, ez, ekarri ditudan gogoetak direla mastekatzeko gogoetak, ez direla irensteko. Ondo dakizu, ez? Eta, aukera izango dugu denok gero, hitz egiteko, elkarrizketatzeko, ez da, elkarrizketa egiteko. Nik jarraitu behar dut, pena daukat, ez da ikusten PowerPointa, eh? Bale. Ah, bai, biba! A ber, oso ondo. Bale. Ba ez, begira. Ah, claro, egin behar dut hau, claro, claro. Bale. Bueno, hau da lehenengo pantaila mastekatzeko dela eta ez irensteko. Ondo da. Esan dizuet segregazioari buruz hitz egin behar nuela, eta zuek badakizue, segregazioa dela gure hezkuntza sistemaren ezaugarri bat. Nik esango nuke dela ezaugarri lazgarri bat, ez? Eta batez ere alderdi horrekin lotuta, jatorri eta klase sozialaren araberako segregazioa. Eta nik uste dut gai honetan dana esanda dagoela. Nik gaur esango dudana zuek badakizue, esan duzue zuek, entzun duzue, irakurri duzue. Dana esanda dago, aspaldidanik. Ez dut ezer berririk kontatuko. Eta esango dudana gaur arratsaldean esan da behin eta berriro azkeneko 20 urteotan. Eta begira, egin dira diagnostikoak, markoak, irizpide eta neurrien zerrendak, ebidentziak ere aipatu ditu Adrianek eta horiek ere jaso ditugu, eta nondik etorri zaizkigu gure sistemaren inguruko informazio eta produkzio hau guztia, ez? Etorri da Euskadiko Eskola Kontseilutik egiten dituen txostenetik, ICIBik ekoizten dituen informeetatik, hezkuntza saileko planak ikasle etorkinen inguruan, 4 plan izan ditugu jada. Arartekoak gai honen inguruan esan ditu gauzak. Eta gero beste eragile batzuk, Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataforma, eskola inklusiboa legegintzako, herri ekimena, alderdi politiko batzuk, sindikatu batzuk, hainbat eragile, hainbat ikerlari, Save the Children, Fundazio Bofiletik ere jaso ditugu hainbat testu, hainbat ekarpen. Elgak ere esan ditu, hainbat, eman du informazioa gai honen inguruan. Denek egin dute gauza bera? Ez. Batzuk zentratu dira gehiago diagnostikoetan, batzuk markoan, beste batzuk irizpidea, beste batzuk neurria, beste batzuk danak batera, baina ez da atzo goizean konturatu garela gai hau mahai gainean zegoela, ezta? Baina, bueno, badirudi heldu behar diogula, heldu behar diogula. Segregazioaren ondorioak ezagunak dira, ere bai, eta, bueno, nik uste dut ez nazela sartuko, ze, bueno, aurreko ekarpenetan entzun ditugu, haiek, bueno, nik hemen zerrendatuta dauzkadanak, irakurri dituzu, bai, eta entzun dituzue, hezkuntza desberdintasuna areagotzen du, zer irabazten den eta zer galtzen den, emaitzei kalte egiten diela segregazioak, hau ez dut esan, baina zuek badakizue ISEK desberdintasuna dagoenean ikastetxeen artean, ikerketek esaten dutela gure kasuan, emaitza akademikoko puntuazio aldeak ISEKari egotz dakizkiokela, beste elementu batzuk egongo dira hemen, haiek esan dituztenak, baliabideen kudeaketa eraginkorra zailtzen duela, kostuak, ez, konpentsazio politiketatik etorritako kostuak handiak direla, irakasleen irakaskuntza baldintzetan desberdintasuna eragiten du, hori ez da gertu, baina esan daiteke ere bai. Eta hau ez da esan, eta esan dezakegu, oso evidentea den, ondorio bat, kulturarteko harremana eta horrek sortzen dituen ikaskuntzak kentzen dituela segregazioak. Hau guztia, dakigu eta, ez da esaten den lehenengo aldia zuek dakizuenez. Itzuliko naiz aurreko pantailara. Eta, nik esango nuke, Euskal Autonomia Erkidegoan jatorriaren araberako segregazioa diagnostikatuta dagoela gutxienez 2003tik. Hor agertzen da ja, sortu, ez, hezkuntza sisteman sortu ditugun dokumentuetan. Eta klase sozialaren araberakoa, lehenagokoa zen, baina momentu honetan hasten da bestea ikusten, ez? Eta 20 urte hauetan, ba, segregazio prozesuak ez dira eten, jarraitu dira, ez? Jarraitu dute gertatzen, eta aurrera doaz momentu honetan. Ea ados zaudeten nirekin, hau da debaterako elementu bat. Segregazioa naturalizatuta egon da gure artean. Naturala balitz bezala, normala balitz bezala. Beste sistema batzuetan ere gertatzen da, ba, nolabait, pobreak eta etorkinak ikastetxe konkretu batzuetara nagusiki joatea, ez? Eta hori da ezagutu duguna, eta beti eta naturala dirudi, ez? Nik uste dut gero eta gutxiago naturalizatzen dela, eta deserosoa, nolabait, bueno, kontzientzia, gai honen inguruan kontzientzia areagotzen ari da, eta, bueno, ba, esango nuke, deserosotasunak sortzen ari direla jada, ez? Ba, etorkinik gabeko eskola bat ez dago eroso, pentsatzen dut nik, igual esango didazue kontrakoa, ez? Eta desnaturalizazio hori, esatea, hau gertatzen da, baina da gure gizartearen ekoizpen bat. Gauzak beste modu batean izan daitezke, eh? Gertatu daitezke beste modu batean. Ba, desnaturalizazio hori eta mapan, gaia jartzea aktibismotik dator, aktibismotik, ez? Eta hain zuzen, zera, Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataformatik, datorren, zera aktibismotik, bueno, ba, horrekin hasten da nolabait manifestu bat, mobilizazioak, eta errebindikazioak eta nolabait, bueno, ba, kontzientzia maila hau, gizarteratzea, hedatzea eta desnaturalizazioa bultzatzea eta deserotxotasuna ere, bultzatzea. Nik ez dakit aktibismorik gabe, honetaz egongo ginen hitz egiten, igual bai, igual bai. Baina, bueno, ba, hori ere kontatu behar da, ezta? Orduan, deserosotasuna esango nuke sortu dela, eta galdetuko nuke, hau ere galdera da, ea deserosotasun horretan egon garen, eroso ere bai, edo instalatuta nolabait, ez? Bueno, ba, goazen desinstalatzera, ez? Komeni da, esaten entzun dugun bezala. Begira, feminismoak esango lukeen bezala nola jaitsi privilegiotik, ez? Hemen da egon dira, ba, bueno, errealitate batzuk privilegioan, bizi izan direnak nolabait, ezta? Ze zaila den privilegiotik, erortzea, ze diskurtso zuzena denok daukagu zorionez. Eskola inklusiboa da denon paradigma, nola izango da beste bat? Eta denok formulatzen ditugu printzipioak oso antzeko, oso antzeko, baina gero gertatzen dira gauzak. Orduan, gertatzen diren gauzak ez dira gertatzen diskurtsoan, beste maila batean gertatzen dira, ezta? Nola jaitsi privilegiotik, ez? Entzun dugu, jada justizia sozialaren kontua dela, ez? Mundu guztia ados dago segregazioa txarra dela, baina onura individuala jasotzen dutenek ze ahalegin ari dira egiten segregazioa murrizteko, ze ahalegin egon da orain arte, ez? Bueno, ba, hau da, ez, irakurketa hau beste arlo batzuetan ere ikusten dugu eta feminismotik ekartzen dugu, aber, ba, diskurtsoan bai, ez? Gizonek ere egiten dute diskurtso feminista, baina gero ze gertatzen da, norberaren bizitzan, ez? Hori nola gauzatzen da? Goazen, ja, ba, diskurtsoetatik, ba, harago joatera, ez? Goazen errealitatera hau. Bai, bueno, zer esango nuke gehiago? Begira, nola heldu gara honaino, Eta ikusten duzuenez, hau da nire narrazioa eta debaterako, dana, ez? Izenekin bueltaka ibili gara, Getoa bai, getoa ez, gogoratuko zarete, esan daiteke geto, ezin da esan, ez dakit zer, badakin orain batzuk esaten, aditu batzuk esaten ari dira oso tranquil, Etorkina, zer da etorkina, zer ez den etorkina, bueno, duela 5 urte etorri zen segregazio hitza, eta batzuk esaten dute, ez, ezin da segregazio, itxusia da, bueno, itxusia da errealitatea. A ber, hitzetik harago, pasatzen garen. Bueno, orain Katalunian erabiltzen dute segregazio eta guk ere bai. Bueno, ba, behintzat badauka izena gertatzen zaiguna, ze batzutan ez da izena ere, ez da? Bueno, kontzentrazioak esan dugu getoak itxusiak zirelako eta bueno, Nola heldu gara honaino? Ba, ez dakit, a ber, zuek zer pentsatzen duzuen, itxutasuna egon dela, ez? Hezkuntza sisteman batzuk ez dute ikusi hau, ez dute ikusi, ez dute ikusi nahi, ez dute epaitu nahi, negazionismoa ere egon da, esatea ez, hau ez da arazo bat, hau ez da gertatzen, ez? Ez da gertatzen. Nolabait, ikusten genuena ukatzea, ez? Hemen da egon da terraplanismoa ere bai. Eta, bueno, badirudi hurrengo, ja bagaude, pasatzen ari garela ja beste fase batera. Ez da horren besterako, ez? Hurrengo belaunaldietan hobeto ibiliko gara, Hau da, horrelako diskurtsoak, ez? Pasako gara hurrengo belaunaldietan integratuko dira, eta bar. Beste diskurtsoa, zuek ere bai, beste sarean ere ikastetxe askotan gertatzen da hau, eta ezagutzen ditut adibide hau eta hau eta hau, non beste sarean ere gertatzen den hau. Bueno, badaude herri batzuk non, ez? Bueno, bale, egia da, jakinda ere, segregazioaren ardatz nagusia dela sistema duala, ez? Ba, gero, sare bakoitzean aurkitu ditzakegula, ikastetxe batzuk, eta publikoan badaude batzuk etorkin gutxi edo bat ere, etorkinik gabe, eta kontzertatuetan eskola batzuk, asko inplikatzen direnak, eta, ez, eta hor, eta beste batzuk ez. Baina ardatza hor dago, eta ikusiko duzue gure testuek esango dute. Debaterako dana. Segregazio erresidentzialari ere, egotzi zaio erantzunkizuna. Errua da segregazio erresidentziala. Eta egia da, faktore bat izan daitekela, baina ez da faktore nagusia gure errealitatean. Gasteizen dago segregazio potoloa, eta ez dago, auzo bat non, etorkinak diren populazioaren %20 baino gehiago. Eta orduan ze gertatzen da eskola batean ikasle guztiak direnean etorkinak? Orduan, badago, %20 izatea, konsideratu dezakezuela segregazio residentzala, ez residentzia, baina eskola, segregazioa da beti askoz handiagoa. Orduan, hor ibili gara, administrazioaren arlo batzuen ardura aipatzea, eskolatze batzordetik etorri behar zaizkigula ikasleak eta ez zaizkigu etortzen. Hor daude ere, matrikulazio epe arruntak, ez? Erakarri behar ditugu ikasle horiek. Hori tratatzeko garaia helduko dela etorkizunean. Lege berria etortzen denean tratatuko dugula gai hau. Hau entzun dugu. Orain ez da momentua, ez? Ez dakit, legegintzako herri ekimena aipatu dudanean, legebiltzarrak ez zuenean onartu, esan zuten, ja tratatuko da, ez, lege berria ateratzen denean, pasatu dira 3 urte. Ez, beti, papergintzan aritzea. Txostenak, diagnostikoak, akordioak. Zenbat paper ekoiztu dugun, 20 urte hauetan, eta oso paper egokiak, baina, esan bezala pasatu behar gara hurrengo, fasera, ez? Ze izan da hau guztia? Denbora irabaztea, denbora galtzea, gure buruari tranpa egitea, gaiari ez heltzea, denbora uzten pasatzea, nora eraman gaitu honek, jarraitu dezakegu horrela, zenbat denbora, ez? Zer esango dizuet? Gehiago? Guk badakigu ikasle batzuk ez direla desiatuak ikastetxeetan. Etorkinen seme-alabak ez direla ikasle desiatuak, tristea da esatea, baina eta ondo hartu dira, eta hartu dira batez ere ikaslerik gabe, hasieran ikaslerik gabe gelditzen ari ziren eskoletan, eta gero, oso ondo hartu ditugu eta hezkuntza sistemak egin dio aurre, immigrazioaren erronkari, erronka soziala, edukatiboa, linguistikoa, kulturala. Eta espero ez genuen fenomeno hori etorri zaigu, prestatuta ez geunden, eta besarkatu dugu fenomenoa eta kudeatzen ari gara. Ez denok modu berean, horretaz hitz egiten ari gara gaur. Aldaketa bat gertatzen ari da orain? Eszenatokia aldatzen ari da? Niretzat galderak dira benetan, ez dakit. Jaiotze tasaren jaitsieraren eta immigrazioaren zenbakien ondorioz gertatu daiteke zerbait. Immigrazioaren zenbakiak gora doaz, jaiotze tasa beheruntz doaz, ez? Horrek gure estrategiak aldatzera eramango gaitu horrek? Emaitza akademikoekin kezkaren ondorioz ere bai, ze hor ere gure kezkak dauzkagu, euskararekiko kezkaren ondorioz ere bai, hemen daude hainbat faktore, nolabait, harremanetan, ezta? Zer esango nizueke? Ah, bai. Bueno, hitz egin dugu eskola erronka edukatiboa, soziala, kulturala, linguistikoa, potentea, Zaizue iruditzen, zera etorkinen seme alabekin lan egitea, erronka hauei erantzutea oso garrantzitsua dela. Gizarte mailan, herri mailan. Bueno, begira ze gertatzen zaigun. Erantzuten dieten ikastetxeek prestigio galera pairatzen dutela gure gizartean, estigmatizatuta daudela. Eta esaten ari naizena, ebidentea da, denok dakigu, baina nik uste dut formulatu behar dela. Alegia, erronka hauek dauzkagula, zentralak dira gizarte mailan, herri mailan, ez? Eta aizue, ikastetxe batzuk ari dira erantzuten, eta dira hain zuzen, estigma, ospe ona, ospe txarra, kartela daukaten ikastetxeak. Nik uste dut, naturalizatuta daukaguna formulatu behar dugula konturatzeko, zer daukagun, zerekin lan egin behar dugun ere bai. Ze errekonozimendu jasotzen duten ikastetxe hauek gure gizartean. Sekulako erronka hauei erantzuten dieten ikastetxeek ze errekonozimendu jasotzen duten gizartearengandik, ez? Nik uste dut hemen daukagula erronka txiki bat, pentsatzen dut, ezta? Etorkinekin lan egitea berdin ospe txarra, ze gertatzen zaigu, ez? Esku hartzea, begira, ez da ezer ez denik egin, noski, gauza asko egin dira. Eta bat, bi dimentsiotan, ez? Ikastetxe segregatuetan baliabideak jarri dira, jartzea, horri Ferrer eta Gortazarrek urte honetan atera zuten, artikulu nolabait entzutetsu, ez, oihartzuna izan duen artikulu horretan, horrei deitzen diote ikuspegi konpentsatzailea, ez? Hau da, daukagun egoera eta, ikastetxe batzuk behar dituzte errekurtso gehiago, ez? Eta gero dago beste dimentsioa, desegregazioa bultzatzea, desegregazioa bultzatzea. Eta Ferrer eta Gortazarrek esango lukete hau dela ikuspegi prebentiboa edo eraldatzailea nahi baduzue. Nik esango nuke Bonalek aipatu duenean, políticas estructurales y focalizadas, focalizadas dira, baliabideak jartzea, eta estrukturales dira desegregazioa bultzatzea. Nik esango nuke administrazioa lehenengoan aritu dela nagusiki orain arte. Eta bigarrenean ez da, aritu, edo gutxi aritu da, eta demostrazioa da daukagun egoera. Nik ikastetxe bakar bat ezagutzen dut desegregatu den azken 20 urteotan, Euskal Autonomia Erkidegoan bat. Eta orduan, claro, ez, bigarrenak ukitzen du, sistemaren izaera duala. Ez? Eta hor ja sartzen da doakotasunaren gai arantzatsua. Ez? Orduan hori gelditu da, ez? Unea da, eta igual, galdera moduan, formulatuko dut, unea da erabakitzeko ea bigarrenari helduko diogun gizarte moduan, herri moduan, eta noraino, edo lehenengoarekin jarraituko dugu. Ez? Noraino ekingo diogun, sistema hau eraldatzeari, ez? Segregazioa, ea segregazioa desagerrarazi nahi dugun edo bakarrik, zera, ez? Esku hartu ikastetxe segregatuetan. Nik uste dut niri nabaritzen zaidala zer nahiagoko nukeen, ezta? Gero eztabaidatu dezakegu. Bueno, ikasle etorkinak eskolatzeko programak. Begira, ekarri ditut, orain arte hauek izan ditugu, ez? Ze hezkuntza sailean sortu direnak, ez? Hor daude tituluak eta urteak. Lauga, oi, ai, ikusten zenbat pantaila pasatuko nituen eta, ai, eskerrak hor zaudetela eta ez zaretela lokartu, oso ondo. Oso ondo, a ber. Eske, suposatzen da ikusi behar dudala, baina ez dakit ze betaurreko presbizia aipatu da lehen eta ja, ai, ai, aulkian, pss, hau ez kontatu inori, ez dadin hemendik atera. Bueno, bueno, pues hala. Nezatuak izan dira. Bueno, claro, hauek guztiak ez dituzu ikusi. Bueno, berdin da, eh? Berdin da, hau ere ez duzue ikusi. Bueno, pues begiratu bat eman, mesedez, ez? Begiratu bat eman, ze hau da oraintxe bertan esan dudan, ikusten baduzue despistatzen naizela, oso ondo. Bueno, pues hemen daude, ikasle etorkinak eskolatzeko programak, ezta? Eta, orain egongo ginateke azkena luzapenean egongo ginateke. Programa honetan, bigarren mota horretako neurriak ez dira agertzen, agertzen dira beti lehenengo, zera, ez? Lehenengo planoarekin lotuta daudenak, ez? Ja, azkeneko planean agertzen dira ja bi helburu. Bigarren plano horrekin lotuta, ez? Euskal Hezkuntza sistema behan daude, ohiko epetatik at sartzeko eskolatze irizpideak berrikusi, argitu eta bateratzea. Eta gardentasuna hobetzea eta eskaintza orekatzea ikasleak onartzeko ohiko prozesuan. Hemen zeo zer detektatu da, ez? Baina, bueno, ez dakigu hau egin den, ez den egin, oraindik ez da, ez dut, hor, programa honen ebaluazioa ez dut ikusi, zuek ez dakit baloratu ea noraino, izan diren eraginkorrak edo, implementatu diren. Baina esan bezala, bigarren, plan horrekin gauza gutxi plan hauetan, ez? Baina esaten nizuen, 2003tik dago hau detektatuta. Ja, lehenengo planean, ez? 2003an aurkitzen dugu, ba, pues, ez, a ber, jarriko dut, ah, bai, bai, zera, plan honetan aurkitzen dugu, zera, ez? Lehenengo zifrak, eta ja esaten digute, bueno, modu desorekatuan daude banatuta ikasleak sareetan. Hau guztia ez dut irakurriko, joango naiz pasatzen. Zuek ikusteko guk ere ebidentziak dauzkagula aspaldiko partez, izan ditugu ebidentziak. Eta non, eta ez, talde aktibista batek sortutako dokumentu batean, hauek dira, zera, hezkuntza sailaren, dokumentuak, ezta? Orduan, bueno, ba, hemen, aipatzen da, bueno, ikusten da, ba, lurraldeen arabera, ba, horrek, bueno, ba, Araban beti desoreka handiagoak, eta hori, ba, jarraitu du gertatzen horrek, ez? Eta Gipuzkoan gutxiago, ez? Eta, bueno, ba, hor ikusten dira, zenbakiak. 2003an, Ai, eskerrik asko. Hau ikusi duzue? Ez, cago en todo. Ez que, suposatzen da hori ikusi behar duela, baina ez dut ikusten. Orduan, a ber, a ber. Ez, hor, jarraituko duzue ni abisatzen. Bale, oso ondo. Bale, pues, bale. Aurrekoa ez baduzue, hau ikusi duzu, ezta? Bale, hau bai, ere bai, eta hor hemen ikusten dira, laukian ikusten dira nolabait desorekak, pasako naiz hurrengora, ez? 2007, 2009, eta begira, hau ekartzen dut gauza batengatik. Begira, hemen detektatzen zen, zer gertatzen ari zen hizkuntza, ereduekin. Eta ikusten zen 2002an, 2003an, ba, hor, ikasturte horretan, edo urte horietan, ba, ikasle, etorkin zenbalan gehienak zeudela A ereduan. Gogoratzen zarete hori gertatzen zela? Eta esaten genuela, claro, eske haiek aukeratzen dute A eredua. Begira, urte bat, 3 urte pasatu ondoren ja ez zen hori gertatzen. Eta badakigu, A ereduan egon diren ikasleen kopurua joan dela jaisten, eta orain etorkinen seme alaba gehienak daudela D eredu publikoan, badakigu hori. Aizue, ze gertatu da hor? Aldatu dute haien nahia etorkinek? Ez, aldatu da sailaren politika, aldatu da, bideratu ditugu pertsonak lehen modu batean eta gero beste batean. Orduan, hau adierazi nahi dizuet, ze badakigu gauzak egiten nahi dugunean gauzak egiten ditugu, nere ustez. Eta, zer daukat? Nik ezin da izan, ezin da izan. Bueno, baina ordu erdi ez neukan nik? Bai, bale. Bueno, jarraituko dute, bueno, hemen txostenak ekarri ahal ditut, ez daukat astirik orain erakusteko, baina bueno, nahi du nuena zen erakustea honetaz izan da, jakin dugula zerbait, eh? Eta Tontxu Camposek garai batean esan zuen aizu, ui, ikusten, bai, barkatu, eh? Bueno, hemen daude dokumentu batzuk, pues orain erakutsiko dituena, baina bueno, ebidentziak ditugula, ezta? Eta hau, ekarri nahi nuen, garai horretan, 2007an, duela 14 urte, 14, Tontxu Camposek esaten zuen, gaiari eman behar zitzaiola erantzuna, eta Arartekoak ere bai esaten zuen hori, eta handik gutxira Euskadiko Parlamentuak, legebiltzarrak esaten zuen, aizu, kontuz kopuruekin, horri kasurik ez zaio egin. Bueno, eta baldin bagoaz, Euskadiko hezkuntza sistemaren egoerari buruzko txostena, Euskadiko Eskola Kontseilua, ez, azkeneko txostena, hor ere, badakizue datu batzuk aurkituko ditugula, ez, eta lauki esanguratsuak azaltzen digutenak, atzerriko ikasleak hor jartzen duena, pues jarraitzen duela segregazioa, eta, bueno, zeintzuk diren segregazioaren kopuruak. Eta baita ere, pobreak nola dauden banatuta, hor daude ikasle bekadunak, eta hor laukiak daude, azkeneko txostenean. Orduan, materiala badaukagu eta izan dugu. Bueno, eta esango nuke, eta bueno, gero hau etorri zaigu, kolpe baten moduan duela gutxi, baina dira gure datuak. Fuente, ez, hau da, zera, hau izan da, zera, Silvan eta Mirakleren txostena, ez naz, luzatuko, baina ikusten da ze gertatzen den ISEKarekin, geruza bakoitzean, eta dira fuente Consejo Escolar de Euskadi a partir de I6 I B. Osea, dira guk, ai, oso ondo, dira guk sortutako datuak dira dena guk hezkuntza sailean. Eta, a ber, ja, a ber, hau da, erakutsi nahi nizuena. Bale, oso ondo. Bale, eta hemen daude, txosten horretan agertzen diren datuak, eta hemen non dauden ikasleak, ez? Batean, bestean, bueno, gutxi gora bera ikusten duzue, ikusten dut ezin dudala, ezin naizela luzatu orain. Bueno, eta gero, Álvaro Ferrer eta Lucas Gortázar etorri dira esatera hemen, pairatzen dugun segregazioa dela, oso potentea. Eta, azkeneko artikulu horretan lehen aipatu dudana, hor dauzkazue hitz batzuk eta, ez ditut irakurriko. Baina, bai, erakutsi nahi dizuet, oso dokumentu potenteetan, anitzen artean ekoiztuak, hitz egin dela honetaz. Eta adibidez, hemen daukagu migraziorako euskal itun soziala, non gai honetaz segregazioaz hitz egiten den oso modu egokian. Duela 2 urte Urkullu lehendakariak plazaratu zuen modu publikoan, oso modu formalean. Eta esaten dena da segregazio arazo bat dagoela eta heldu behar diogula. Ez? Testu hau idatzi zen duela 10 urte. Nahiz eta plazaratu den duela 2 urte. Historia polita dauka dokumentu honek. Duela 10 urte idatzi zenak balio du gaur ere bai. Hau badakizue duela 3 urte, bi, Egin zen dokumentu bat, ez, Hezkuntza Sailak bultzatua, hezkuntzaren aldeko akordioa, puntu batzuk zituela, gai honen inguruan ere hitz egin zen testu horretan, eta eragile desberdinek, ez, askotarikoek egindako dokumentua. Hau ekarri nahi dut, begira, zuek ikusteko, elementu garrantzitsu bat. Gasteizen gaude, Gasteizen duela 6 urte plazaratu zen dokumentu hau. Zer gertatu zen? Udaletxean, udalean, hor mozio bat onartu zen segregazioari heltzeko premiari heltzen ziona. Eta mahai bat osatu behar zela diagnostikoa egiteko Gasteizen zer gertatzen zen eta neurriak jartzeko, neurriak proposatzeko eta martxan jartzeko. 4 hilabetez iraun zuen prozesuak, hor, parkatu. Hor, parte hartu zutenek, begiratu bat eman, mesedez, ikusteko pertsona eragile anitzek hartu zutela parte, Bonal ere egon zen prozesu horretan hizlari moduan, eta, hor, hainbat neurri atera ziren, jaso ziren dokumentu horretan. Zer gertatu zen dokumentu horrekin? Ez dakigu. Baina oso dokumentu potentea zen, ze benetan, negoziazio baten ondorioa zen, ez? Hemen badaude eragile batzuk hor parte hartu zutenak, ez? Eta hor zeuden premiazko neurriak, matrikula biziaren kudeaketa, sarreraren kudeaketa, hezkuntza politika, ikastetxe segregatuei laguntzeko neurriak, desabantaila egoeran dauden ikasleei eta familiei laguntzeko neurriak. Erne, ze hemen desegregatzeko neurriak ere planteatzen ziren. Besteak beste, eskolatze bulegoak sortzea, aurrekoek aipatu dutena. Informazioa, orientazioa, ikasleak aukeratzeko ikastetxeek dauzkaten prozesu ez formalak eragozteko. Ez? Ikastetxeen eta sareen arteko oreka, ahulgarritasuna, zaurgarritasun egoerak, begiratzeko, ez? Detektatzeko. Doakotasuna bermatzen dituzten neurriak. Jarduera osagarriak edo eskolaz kanpoko jarduera gauzatzearekiko kuoten kontrola, hezkuntzako ikuskaritzak gauzatu beharreko kontrol neurriak. Hemen daude hainbat neurri, pena da, ze nik hau guztia kontatuko nizueke, zuek ikusteko zelan egin zen, noraino heldu ziren proposamenak, joango naiz pasatzen, noraino heldu ziren proposamenak, eta, hor gelditu ziren, ez dugu gehiago jakin. Hau da, zuek ere ikusteko performance batzuk gertatu direla jada. Eta hau serio esaten dut. Egon garela prozesu partekatuetan hartu dugula parte, Eta dokumentu ederrak ekoiztu ditugula. Gure erronka ez da dokumento ederrak ekoiztea jada. Da hurrengo fasera pasatzea. Matrikula biziaren kudeaketa. Nola jokatu matrikula biziarekin. Barkatu, joango naiz pasatzen. Ez, ikusten duzu, ez, azpimarratuak nireak dira, eta joango zarete ikusten hor, apur bat zer gertatzen den, ezta? Bai. Orain ja bukatu zait denbora. Bueno, bale. Beste testu batzuk, emaizkidazu, 20 segundu, zeo zer hau bukatutzat emateko. Bueno, joango naiz hau ikusten, ze biak aldi berean ezin izango dut. Bueno, hemen ikusten dut PowerPointa, hemen ikusten duzuena. Euskal Eskola Publikoaren aldeko plataformak hainbat neurri proposatu zituen. Hau ez da egile askotarikoek egindako elementu bat, dokumentu bat, hau badaukagu ere bai. Euskal Hezkuntza sisteman kohesioa eta berdintasuna hobetzeko herri ekimen legegilea. Legebiltzarrean aurkeztu zena. Eta hor partiduek esan zuten ezetz, EH Bildu eta Podemosek kenduta, esan zuten ez zela momentua horretaz hitz egiteko, nahiz eta 10.000 sinadura baino gehiago eraman zituzten, ez, herritarron sinadurak. Bueno, hauek badauzkate neurri interesgarri batzuk, Hor daude beltzingoz markatuta. Gero EH Bilduk dauka beste dokumentu bat, eta gauza konkretuen artean dago, adibidez, tokiko mailak eta eskolatzeko udal bulegoak neurri batzuk errepikatzen dira dokumentu guztietan. Eta bukatzeko, Murillok esaten diguna ekarri nahi dut, ez? Javier Murillok, Cintia Martínez Garrido, Bonalek esan duena, no seamos inocentes con la segregación. La segregación no es un efecto colateral indeseado producto de inocentes políticas educativas. La segregación escolar es un acto de opresión. Es un acto de opresión. Por el cual unos grupos oprimen a otros, impidiéndoles recibir una enseñanza de calidad. Horren kontzientzia hartu behar dugu. Murillo eta Martínez Garrido dira pertsona ikerlariak eta adituak gai honetan. Ez ditugu sailkatu behar aktibista moduan, ez dakit diren ala ez diren, baina dira ikerlariak. Eta azkena, aizue, ez dugu pentsatu behar marko berri batek eramango gaituela berez dessegregaziora. Ez dago ezer daukagun marko legalean nire ustez segregaziora eramaten duenik. Ez dago lotuta dokumentu bat, esan daukagun marko juridikoak ez du berez eramaten segregaziora, izan dira gure politikak, izan dira gure politikak. Gauza asko egin ahal ziren eta ez dira egin, borontate politikoa da gakoa, borontate politikoa. Ez paperak, eta klaro hori da, hemendik aurrera espero duguna hezkuntza sisteman, ez paper majuak, baizik eta ekintzak. Ez? Hori da, ez dokumentuen kalitatea, ez da, nahi duguna da, ikusi nahi dugu zerbait, ez? Eta bukatzeko, demagun benetan adosten dugula, segregazioa bideratzea benetan adosten dugula gure buruari tranparik egin gabe, ez? Demagun. Gogoratu dezagun ez garela leku beretik abiatzen, ez? Ze bakoitzak dauka bere iragana, ez? Eta privilegio egoeratik etortzea ez da opresio egoeratik etortzea bezala, ez? Erronka izango da, parkatu esatea, baina pikarezka ezagutzen dugu, ez? Pikareskari buelta ematea egun batetik bestera ez dugu egiten. Aizue, legeak esaten du ikastetxeak izan behar direla doakoak. Legeak esaten du hori eta saltatu egin dugu. Ez, bai, bueno, ez dakit, oso gauza interesgarria debatitzeko. Nik hau ekartzen dut, ez pare, ez? En ningún caso podrán los centros públicos o privados concertados percibir cantidades de las familias por recibir enseñanzas de carácter gratuito. Eta beste gauza batzuk hor ditugunak. Orduan, daukagun markoak ez gaitu eramaten segregaziora. Dokumentu perfektu batek kendu, zera, nolabait, salbatuko gaitu segregaziotik, badakigu, borontate politikoa izango dela, ez? Hortik eramango gaituena. Eta ja, banoa. Bai, bai. Bai, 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 bai. Ez. Ez, ez zoaz inora, orain espero dugu biak entzutea. Entzuten da nirea? Bai. Ez zoaz inora, orain Bai. debateko momentua Bai, da eta, oso ondo, oso eta ziur galera xorta politxa sortu dituzula. Irekiko dugu solasaren momentua, aprobetxatuko dugu Adrianek labur-labur titular batzuk botatzen nahi baldin baditu, bestela solasean zehar, Adrián, según vamos conversando, si quieres apuntar tus cuestiones, vas apuntando. Gogoratu, mesedez, zorrotza izango naiz, galderak laburrak luzatu, laburrak, berdin ahoz, berdin idatziz. Online zaudetenok aukera dakazue galdera luzatzeko, hor preguntas y respuestas jartzen du hortan sartuz. Nik gainera inporta ez bazaizu elkarrizketa esan daiteke, ezta? Bai, noski. Direnen arteko elkarrizketa. Hori da helburua. Oso ondo. Denon artean solasa irekitzea. Galderan bitartez, bata besteari galdetzen, baina bueno, ez dakit, online bidez ez ditugu galderak momentuz. Hemen baten bat baldin badaka, mikrofonoak prest daude, eskua altxatu eta hasiko gineke. A ver, se me oye, que es como la pregunta clave para empezar a hablar, ¿eh? ¿Se me oye? ¿Sí? Bueno, en primer lugar, me presento, yo soy Se oye un poquito bajito, bajo entzuten da. Informe del que ha hablado Amelia. Ni Amelia Bueno, llevo muchos años trabajando el tema de la segregación, anteriormente como mi responsabilidad en Save the Children. Y yo lo primero que tengo que decir es que me alegra muchísimo que este foro se esté dando con esta naturalidad y con esta apertura, ¿no? Un poco de, yo creo que nos hace falta abrirnos en canal y decir cuáles son los temas que es el gran problema que tiene el sistema educativo vasco, sin que eso suponga, digamos, arrastrar la imagen de la educación, ¿no? Pero yo creo que hay que reconocer lo que, como bien ha señalado Amelia, llevamos diagnosticando desde hace mucho tiempo, ¿no? Denbora Pero es cierto que baina egia da mucho tiempo detrás denbora de este tema, asko gai honen atzean da, atzetik garamatzanak, sekula ez dut ikusi horrelako foro bat, Eusko Jaurlaritzak sustatua, eta horren beste denbora eskaintzea segregazioari eta horren besteko kalitatezko interbentzioak entzutea gai horren inguruan, eskola segregazioaren arloan. Egia da, askotan, Pandora kaxak entzuten dira, irekitzen dira eta ematen du hori izango dela unea, baina bai, ematen du baietz, orain baietz. Bai, aldaketa demografikoa datorrelako, guk bistaratu nahi duguna txostenean, ze beti ahalegintzen gara erabiltzen gaiak ulertzeko metodologia eta aurrera eramaten. Baina oinarrian hori esan nahi nuen, eta ez dakit eslogan erabili hori, ez dakit norbaitek esan duen, ez? Ez dakit unea orain den edo ez. Baina nik pertsonalki orain arte ILP lurrera bota zenetik bizi ditugun une tristeak kontutan hartuz, espero dut hezkuntza ituna jasoko dituela neurri batzuk. Baina profesionalak parte hartzen ditugun foro hauetan ez da gehiegi aipatzen. Nola iristarazi gai hau euskal gizarteari? Hau da, nola egin euskal herritarrak libreki hautatzen dituenak bere seme-alabak matrikulatzeko ikastetxeak uler dezaten gai hau duen garrantzi guztiarekin. Uste dut hau kontzientziazio gai badela, sentiberatzea bultzatzeko gaia, eta gainera eskaintzaren plangintza egiteko nik uste dut hemen hezkuntza sistemak asko duela egiteko, eta Xabier Bonalek oso ondo azaldu du. Gainera, besterik gabe. Ez dakit, nik eskertuko nuke behintzat hitzartzeak laburrak izatea, mesedez, ez izatea hitzartzeak eta galderak. Ordua dugu, ordua bete dugu. Nahi baduzue pixka bat luzatzen dugu eta eztabaida eratzen dugu, baina berez ordua bete dugu, ja zazpiak dira. Baina ez dakit, goazen ematera tartetxo bat, 5 minutuko galderak tartea. Online heldu da bat. Heldu da bat. Bi daude. Bat oso zehatza. Zeintzuk dira desegregaziorako bide posibleak? No sé si, Xabier, Adrián. Ez dakit, Xabier, Adrián, hor zaudeten. ¿Cuáles son los posibles medios, caminos para la desegregación? Egiteko posible diren bideak. No sé si quiere Xabier. No. O Hoy me parece que no. Nos están diciendo que vamos a tener que debatir otro día. Ez dakit, bestela Amelia, nahi baduzu zuk, zeintzuk dian desegregaziorako bideak. Bueno, hori izan da nere ustez, bueno, edo ekarri nahi nuen zera, ez? Nola Euskal gizartean bilatu ditugu, proposatu dira hainbat bide, hainbat neurri, ez? Eta ez dira bat, ez bi, izan behar dira, asko. Eta hor bulego horiek aipatu ditugu, baina baita ere prozesu informalak kontrolatzea, ez? Doakotasuna argi dago, eta bueno, ez naz luzatu nahi, eh? Igual nahiago dut jendeak hitz egiten badu. Bai. A ber, ez dakit ia Adrian entzuten dabilen, edo ez, berentzako galdera bat zan. Bueno, en fin, por si me oye. A ver, Adrián, en su accidentada intervención, ha mencionado una frase que es la provisión de la educación por agentes privados subvencionados y la existencia de una red dual produce en todas partes tensiones de equidad y desigualdad. Gauzak holan, o sea, así las cosas, perdón. Claro, vivimos en la sociedad que vivimos, una sociedad capitalista, con libre mercado, libertad de empresa, etcétera, etcétera. Entonces, se deduce que tenemos que acostumbrarnos a vivir o a convivir, lo mismo que con el virus del COVID, de la COVID, con las tensiones y la en equidad y desigualdad que provocan la existencia de esa red dual. Esa sería la pregunta para Adrián, no sé si está escuchando. Parece que escuchar nos escucha, pero no lo oímos a él. Ematen du entzuten, entzuten. Sí, no, ¿se nos oye? Y a Xabier tampoco le escuchamos. Xabierri ere ez No se nos oye, ¿verdad? Bai. Bai. Ahora parece que sí. Ematen du baietz. Bai, hor zaude, bai, ederki. Bueno, saiatuko naiz, ez, azken galdera entzun dut, zuzeneagoa ere egon da, uste dut beste batean aipatu duzuela nere izena, baina azken galderari dagokionez, ea ohitu egin behar dugun honekin bizitzen. Nik uste dut hezkuntza politika guztietan ulertu behar dugu ez dela beti etekingarria eta denak duela bere etekina eta bere kostua, eta hau hainbat hezkuntza politiketan ikus dezakegu. Sarbidea beteta dagoenean derrigorrezko etapetan, izango behar ditugu politika banatzaileak, batzuk irabazten dute, beste batzuk galdu egiten dute. Eta nik planteatzen nuena zen, planteatu daiteke itunpekoaren eztabaida etekinen ikuspegitik. Hau da, probisio pribatu bat izatea edo probisio anitzagoa izatea eragile pribatuekin. Eta nik uste dut Euskal Herrian hori begi bistakoa dela adibidez ikastolen kasuarekin, edo seguruenez beste hezkuntza eskaintza batekin, eta Katalunian begi bistan dago ere hala dela. Baina eskaintza askotariko bat izateak duen etekina hor dago, baina tentsioa sor daiteke ekitate auzian, ze tentsioa dagoenean, ez bakarrik hezkuntzan, beste batzuetan beti, merkatuaren sedimentazioa eta estratifikazioa gertatzen dela. Nik uste dut, pentsatu behar dugula ze oreka bilatu nahi dugun, ze oreka behar dugun eta zein den helburua eta zer rol jokatu behar duen itunpekoak, eta nik uste dut, aurreko hitzaldia entzunda ulertzen dut Euskal Herrian ere ez dela kontutan hartu eta Katalunian ez da kontutan hartu eta gainerako Espainian ere ez. Beraz, nik uste dut hemen auzia dela pentsatzea ea itunpekoak jokatu behar duen rolak merezi duen, kontutan hartuz duen kostuak, baina beste edozein hezkuntza politikan bezala. Nik uste dut hau ez dela oso popularra esatea Katalunian, baina murgiltze ereduak etekin ikaragarriak ditu, ni erabiltzaile zuzena naiz, murgiltze ereduan, baina kostu handiak ditu desberdintasun arloan, haurren artean, niretzat etekinak badira murgiltze ereduak gainditu egiten ditu inpaktu negatibo txikiak, baina ulertu beharra da hezkuntza politikek kostuak eta etekinak dituztela, baita ere ulergarritasunak ere baditu, hezkuntza bikaintasun esate baterako, eta seguruenez Etekinak batzuk pentsatuko du gehiago direla. Eztabaida hau nik uste dut eman egin behar dela, serioagoa dela, eta hezkuntza politikak dituzte galtzaileak, irabazleak eta kostuak eta etekinak. Eta ni pixka nazkatuta nago eztabaida naifez, non hezkuntza politikak eta hezkuntza proposamenak esaten direna, baina ematen du mundu guztiak irabazten duela. Nik hori da planteatzen nuen eztabaida eta saiatu nintzen fundazioan planteatzen nolabaiteko erreforma batzuk edo aldaketa batzuk nahi izan ezkero, aurreko eztabaida bada, baina gaur egun dugun ereduan, sarbide eredu misto bat jartzea sare publikoaren eta itunpekoaren artean, baina eztabaida hau guri dagokigu zer rol izan behar duen Euskadin eta Nafarroak eskola itunpekoak, subsidiaritate rol bat izan gabe eskola publikoaren ondoan eta eskaintza publikoaren dibertsifikazioa ikusita. Eta adibide batzuk jartzen ditu, bi helburu hauek bete ahal izateko eta baita ere ekitatea. Eta zer egin dezakegu ekitatearen alde? Bueno, 30 segundo besterik ez, esateko badagola askoz ere gehiago esateko zer egiten ari garen diskriminazioaren kontra, eta termino horretan planteatu behar da Xabierrek artikulu bat zuen duela urte batzuk ez egitearen politikari buruz, hau da, neurriak ezartzearen atzean segregazioaren kontra hor jarrera politiko bat dago segregazioaren aurka, segregazioaren auzian, eta zehatzagoa izateko esango nuke homogeneizatzea, eta hori zen nire esku hartzearen helburua, sektore publikoa eta pribatua homogeneizatzea, kontzertu bateratzea, finantzaketa, baita ere kuoten debekuarekin, eta bar, eta bar. Hau da, nahi baldin badugu sistema publiko eta pribatua itunpekoa mantendu, biak homogenoa egiten dituenak araudien ikuspegitik, horrek guztiak lagunduko du eskola segregazioa murrizten. Gero badugu ikaslearen banaketa eragina duela itunpekoan eta publikoan, baina garrantzitsua da pentsatzea zer ez den egiten hezkuntza administrazioetatik eta hortik aurrera desegregazio politika pentsatzen hasi. Sí, no sé si se me oye. Sí. Ez dakit entzuten zaidan, bai? Nada, simplemente, Ez, besterik gabe, berretsi Adrianek eman duen erantzuna. Eta uste dut hain zuzen ere badagoela aukera elementu bat. Hau da, agenda politika mahai gainean jartzean. Eta segregazioaren kontrako politika egiteko orduan. Ez da bakarrik neurriak hartzea, mikro neurriak hartzea, politika jakin batzuen gain, baizik eta hori ikusi dugu. Eta Adrianek erakutsi digun gutxi horretan hor zegoen. Hau da, dimentsio asko daudela baliokidetza ideia honetan. Nola arautzen da hornigatua ze esaten dugunean nola egituratzen den interes publikoa, izan daiteke gainera aukera bat. Segregazioaren kontra izan duen efektu kolateral bat da, leherrarazten ari dela eztabaida inplizitu eta tazito bat publiko eta itunpekoaren artean. Hau da, hezkuntza zerbitzutik, interes publikotik gentozen eztabaida horretatik, baina sekula ez zen eztabaidatu finantzaketa eta benetako konpromiso errealak, hau da, eskola baliokidetzak eskatzen duena. Beraz, hor badago osagai bat, helburutik pixka bat aterata, justizia sozialetik aterata, hor badago aukera gai bat, eta uste dut azpimarratu beharrekoa dela. Bueno. Baten batek zerbait esateko, bestela itxiera emango genuke. Uste dut oso itxiera polita eman dala azkeneko galderakin eta azkeneko erantzunekin, eta orokorrean gaur izan ditugun ekarpen guztiekin. Mila, mila esker, Amelia, gurekin izateagatik. Eskerrik asko, moltes gracias, Xabier y Adrián, por estar con nosotros. Ha sido todo un poco accidentado. Esperamos que durante este recorrido tengamos oportunidad de volver a encontrarnos físicamente. Ariketa gelditu zaigu pendiente, Mentimeter hori, baina agian bihar egiten dugu. Beldur ematen dit berriz. Teknikoki zerbait mugitzea. Eta agian hobe gaur gelditzen bagara azkeneko hitzekin, eta badakagu zer hausnartzeko, eta bihar berriz helduko diogu saioari. Biharko egunean hezkuntzaren antolamendua eta hezkuntza ezagutzaren gizartean, horren inguruan hausnartuko dugu. Eta agian hasten dugu gaurkoaz ez ahazteko ariketatxo horrekin, pixka bidea egiteko. Ikusiko dugu. 9:30 hemen. Mila esker, berriz ere, Amelia, eskerrik asko, Adrian, Xabier eta guztioi.